denboraz larri biltza, beraz, e, eh, albaitari nien e, eh, aziko geha. Bona, ber, gure main gaia da, erabakitze eskubidea, eta eh, garapen sozial eta ekonomikoa. Ordan saiatuko arena da bi hanka hoien inguruko ausnarketa bat egiten. Claro. Maingura planteratzakoan e, eh, kontu garena da bi gai direla elkarlotuta dauden bigai direla, baina bi galdera ikur desberdin planteatzen dira. Alde batetik, ze izaera du, ze eginkizun ditu estatuak, ze erabaki almen du estatuak, hogeita bat garen mendean, bere lurraldearen garapen sozial eta ekonomikoa e, sustatzeko. Ezen galdera berbera planteatu daiteke, bestea marka da edo mendeetan, baina erantzuna desberdina da, Estatuak e, garapen sozial eta ekonomikoa sustatzerako garaian hori da lehenengo hanka. Baina gaur, hogeita bat mendean, daukagu bigarren hanka bat, eta da, e, zer da garapen sozial eta ekonomikoa? Eta hemen ere, berdin, e, garapen sozial eta ekonomikoa gauza bera da, hogei gara mendean, edo hogeita bat garen mendean, torran plana analitiko batean, bas, bi gai ditugu. Estatuak zer egin dezake bere lurraldearen garapen sozial eta ekonomikorako, baina bigarrenik zer da garapen ekonomikoa, garapen soziala hogeita badarren bendean. Bueno, lehenengo ari elduz, e, zer, zer egin dezake zer erabaki almen du estatuak bere lurraldearen garapen sozial eta ekonomikoa sustatzeko? Zain diona da, estatuaren erabaki almena krisian dagoela. Egi alda estatuaren erabaki almena bere lurraldearen garapen sozial eta ekonomikoa sustatzeko krisian dagoela egia alda estatuek erabaki almen mugatua dutela bere lurralderen garapen sozial eta ekonomikoa sustatzeko. Kao, hori egia baldin bada, erabakitze eskubidearen rekorridoa oso laburra geratzen da. Aldiz guk baldin badiogu, komeni dela, lurralde bezala, erabakitze eskubidea gauzatzea, demostratu beharko duguna da, zentzua duela gaur oraindik, estatu gisa, garapen sozial eta ekonomikoa sustatzeko bueno, apur bat zaiatuko da hori arkitzen ez da? E, zer esan nahi du estatuen erabaki gaitasuna krisian dagoela bere lurraldearen garapen sozial eta ekonomikoa sustatzeko? Pues bueno, pr -pr pri hori esaten denean, adituek esaten digutena da, gaur egun bizi ditugula hiru historikoren inflexio puntu bat. Hau da, epe laburrari, epe ertainari eta epe luzeari begiratzen badiogu, ibilbide sozial eta ekonomikoan inflexio puntuan gaudela. Zer da gertatzen epe motzean, zer EPE eta zer epe luzean. EPE laburra, epe laburra da, bez, bueno, dugun garaia. E, gure kasuan, e, epe laburreko ziklo historikoa krizian dagoela esaten dugu, besteak beste 2008ko atzeraldi ekonomikoa dela eta. 2008ko atzeraldi ekonomikoak besteak beste zer erakusten digu, erakusten digu, finantza industrian desregulazioa bat, sorpetzearen kultura bat eta askunde mugagabearen promesa. Baina askunde mugagabea paradogikoki ja ez ambito produktiboan, bezik eta ambito espekulatiboan. Hainbatek eranzten dute, bai, epertaineko, epelaburreko krisi hori badugu, baina pixkat atzerago jotzen badugu, laro gaita hemen sortzi bimilan ere burbila bat ezagutu genuen. Eta pixkat atzerago jotzen badugu, laro gaita mairuan ere bai, eta ditu hauek esaten digute. Laro mairuaz gerostik bizitu krisi hauek, maiuskulaz idazten den beste krisi baten ondorioak besterik ez dira. Tera maten gaituzte Euskal Herrian aski ezaguna den epertaineko ziklo historiko batera, eta da mila beratzen da laro Aditu ediotena da maiuskulaz idazten den krisia laro gaita markadakoa dela. Besteak beste ura izan zelako krisi estrukturala gure izan txelako, ordura arteko instituzioa regulatzaile guztiak hausitan ipini zituen krizia. E, ga, ga, gaztea garen ontzat komeni da, atzera joatea eta konturatzea laro azerri izan zen edo laro gehiko krizi ura Ezta? Eta hor badau iruro gehi, iruro eta margarrengo amarkadan, uste ez oso desberdinak diren fenomenoak, baina krizi ura esplikatzen dutenak. Ezta? Bat, adibidez, gure garapen eredurako fundamentalak diren baliabideen agortze bat pizkanaka ikusi zen erregai fosileen eta mineralen agortze bat hasi zela. Bigarrenik konturatu ginen baita ere, aktibitate ekonomikoak impactu positiboak esasik impactu negatiboak ere bazituela eta pizkanaka gainera horren kontzientzia hartzen hasi ginen. 60 60 70 marka dan, pizkanaka hasten da baita ere soziologoentzat importantea den beste zerbait eta da aldaketa morale eta kultura hasten dela. Hor, e, aldi berean bizi dira, belaunaldi desberdinak, oso modu desberdina metabolizatzen dituztenak balioak eta moralak. Ta. Alde batetik daukagu, mila beratzen duen beratziko krizia eta haren diagnostikoa egin zutenak. Eta bigarren mundu gerra bizizan zutenak. Eta haiek, konklusio oso garbi bat zuten, eta zen, beharrezkoa da, estatuaren interbentzioa. Beharrezkoa da, erregulazio ekonomikoa. Beharrezkoa da, sektore publikoa eta inbertsio publikoa. Eta horrek ekarri zuen birua markadatan, aurrera pena ondia. Baina, klaro, zein da horren ifrentzua, masa konsumoa. Eta belaunaldi berrietan pizkanak hasi zirela beste erabateko balioak barneratzen. Bereziki balio individualistak eta adquisitiboak. Eta hor pizkanaka talka bat hasi zen gertatzen. Hau guztia gertatzen da ekonomia kapitalistaren e, laugarren iraultza teknologikoarekin. Eta automobil gintza, petroleoa, produktu kimiko sintektikoak, Etxetrezna, elektrikoak kontestuaretan. Badago, elite oligarkiko kapitalista asko keskatzen duen beste fenomeno bat, eta da zer ari da gertatzen langile klasearekin. Birurogei, iruro eta margarna markadan zerraridea gertatzen. Langile klaseak potkere atkitzitiboa eskuratu duela. Langile klaseak masa salarialak irabazitasetan gero eta pisu gehiago duela. Eta, klaro, hau e, elitearen apur bat kezkagarria da, esen e, horrekak aldatzen ari dira. Bueno, kontestu honetan, kontestu honetan gertatzen dena da, iruro mairuko petrolioaren presioaren igoera. Eta hemen aldi berean bi fenomeno gertatzen dira. Batetik krisia bera, baina guen importanteagoa. Krisiari emango zaion bideratze berria. Krisiak erakusten du bat, sistema ekonomikoa fragila dela. Aurrikusia ez genituen faktorek eragin aldutela bilakera ekonomikoan. Baina bi hori baina importanteagoa, eliteak aprobetsatzen duela abagune hori bere botere etkizitigua berreskuratzen azteko. Eta hortik hasten dira eta margarren amarkadas geroztik, ez hori krizia, ezi kriziaria atera bidea emateko modu bat. Bidea diferente dira. Gure momentu zinporta diguna da lenengoa eta da irurroge eta margarren, margarren amarkadan, topo egiten dugula krisi importante batekin. Krisi importantea zergatik, ba, lehen esan dugun bezala, izte erregulatzaile guztien krisi bat bizi dugulako. Eta berdin du zean bitu hartzen dugun. Moneta sistema. Gure herriaren zatoz importante izan zena. E, kompetentzia empresarialaren sistema aldatzen hasten da. Lana eta soldat erregulatzeko sistemak aldatzen hasten dira. Produkzio eredua aldatzen hasten da. Hortur arteko produkzioa askunde ereduak goia jotzen du. Hori ere importante esan gure herriaren zat enpresak antolatzeko modu ere aldatzen hasten da. Bueno, kontestu honetan kokatuko lukete askok hasieran esaten genuen idea eta da estatuak bere lurraldearen garapen sozial eta ekonomikoa gestionatzeko krisi bat duela. Epe laburra, epe ertaina, eta batzuk arata godoaz eta diote, epe horrek beste fenomeno bat erakusten digu, eta da, epe luzeko ziklo historikoaren krisia. Eta jadanik ez garari orduan fordismoaren krisias, Ke estatalaren krisias hiru markada gloriosoen krisias edo inkluso kapitalismoaren urrezko aroaren krisias. Batzuk esaten dute, hori esesik, azken lau bost mendeetako mendebaldearen aroaren krisi ere bizi dugu. esplikazioakek erabiltzen dira esateko krisiseik krisiaren bideratzen modu bat eman dela, eta askoren konklusioa da. Eta zentzu honetan badu orduan gaur egun estatua reibindikatziak sentzua bere lurraldearen garapen sozial eta ekonomikoa gestionatzeko. Hori da galdetu behar duguna. Ezen erantzuna eseskoa bada, gure rekorridua laburra da. Bueno, sorion ez dauzkagua ikerketea e, konparatibo asko, erakusten digutenak, baietz. Hori guztia egia dela, baina hori egiaren zati besterik ez dela. Eta gaur oraindik politika nazionalak oso direla importanteak lurralde baten posizio sozial eta ekonomiko esplikatzeko edo politika nazionalak gaur oraindik oso direla importanteak lurralde baten aktibitate ekonomiko esplikatzeko. Eta nik uste dut eskubideaz eskubideak landtzen dugunean bigarren alderdi honi ere harre tepini Batetik aitortu. Ba gaur egun estatuak lurraldearen garapen sozial eta ekonomikoan estuela atzoko ardura bera baina ez dela horregatik bere gaurkotasuna amaitu. Eta dituek hiru espazio ekonomiko importante azpimarratzen dituzte frogatzeko politika nazionalek oraindik erabaki almen handia dutela. Lehenengoa, lurraldearen egitura ekonomikoa. Lurraldearen egitura ekonomikoan politika nazionalek eragina dute. Zer dira egitura ekonomikoak? Ze faktorek eragiten dute? Politika industrialak, formazio moduak eta formazioa sustatzeko ereduek, Nola esplikatzen da lurralde batek duen enplegu egitura, edo enplegu volumena, edo enplegu izaera? Egitura ekonomikoari esker, eta egitura ekonomikoan politika nazionalek eragiten dute. Badago, bigarren espazio ekonomiko importante bat adituen ustez, eta da lan merkatuaren regularizazioari dagokiona. Hor oraindik estatuek dute eskumena. Nik ikaslei beti ariketa bera proposatzen diet. Arritzazu Europan eskualde edo estatuak garapen makroekonomiko berbera dutenak. Eta jarri parez pare espare. Eta konparatu orain herrialde horiek berak beste indikadore batzuen argitan. Eta zer da ikusten duguna. Garapen makroekonomiko berbera izan arren, beste hainbat indikadoretan desberdintasunak daudela. Zergatik, balan politiken gatik, errenta edo gizatea distribuitzeko moduen gatik, horre guztia zer frogatzen du. Ba, horretan ere, gaur oraindik estatuak aukerak dituela. Eta dago irugarren espazio ekonomiko importante bat. Eta da sektore publikoarena. Sektore publikoak ze izaera du, ze rol jokatzen du sektore publikoak. Adituek diote hori ere espazio ekonomiko fundamentala dela. Eta hor politika nazionalek zer esan adutela. Arditzagun bi adibide. Fiskalidadea eta zerbitzu sozialak. Gukadibes unibertsidadean estudiatzen ditu hainbat indikadorez eta ikusten dugu. <coughs> A ber, zerk eragiten du arrakaste eskolarra? Zerk eragiten du eskola uste goiztiarra? Zerk eragiten du porrote eskolarra? Edo zergatik herritar batzuek dituzte langabeziarako probabilidade batzuk eta bestek besteak. Edo zergatik herritar batzuek dituzte enplegura zeditzeko eta enplegua mantentzeko probabilidade batzuk. Zergatik jubilazioa eta gero batzuen eta besteen bizitzaropena desberdina da eta topo egiten dugu gaur oraindik segun eta fiskalidadea eta zerbitzu soziala klase traiektoriak daudela. Eta badakigu klase era eraberean hedaduraz jatorriari, harinez imigrazioaz edo generoari buruzko aukerak edo stopoak multiplikatzen dituztela. Bai, kutsu gara bera ulertzen da. Bon, bueno, orduan horretaz ari gara. Estatua, estatuak ze aukera ditu, ze eginkizun ditu lurralde baten garapen sozial eta ekonomikoan? bueno, aitor dezakegu ardurak aldatzen ari direla. Aitor dezakegu zuzenbide korporatiboak edo esaten dute zuzenbide ekonomiko pribatu transnacionalak gero eta indar gehiago duela. Gero eta gehiago baldintzatzen dituela lurralde baten garapen sozial eta ekonomikoa. Bueno, hori onargarria da tesi bezala. Baina beste egia bat ere badago eta da politika nazionalek gaur oraindik lurralde baten garapen sozial eta ekonomikoa baldintzatzen dutela. Kontu hauek asko aipatuko ditu bestea beste sabinatzuak. Bueno, orduan gau, gau, gauza komplikatuak dira, gauza batzuk aitor ditzakegu, baina horrek ez dira baki eskubideari rekorridoa mugatzen. Are gehiago, espazio ekonomiko fundamentalenetan oraindik politika nazionalek importantzia dute. Bueno, hori zen gure lehenengoan, bizka komplikatu dena, baina bueno, esaten dugunean, estatuak, estatuak gaur oraindik gaurkotasuna badu. Hori zen lehenengoan. Baina gure mainguruan dago gaurkotasun itzela duen bigarren hanka eta da, eta zer da gaur garapen sozial eta ekonomikoa? aurreko ariketa bezala ze. Galdera berberak, hogei mendean edo hogei batean erantzun desberdin izan dezake. Arditzagun adibide batzuk. Krisi ekologikoa. Krisi ekologikoak nola interpelatzen dio garapen sozial eta ekonomikoari. Zer da garapen sozial eta ekonomikoa galdera modu berean erantzun dezakegu larogeikoa amarkadatik atzera edo larogeikoa amarkadaz gerostik? Bigarren adibide bat. Zer da ekonomia? Zerri deitzen diogu inpaktu ekonomikoa? Nola neurtzen da? 2008 garren urtea ondo bidean, ito bat izango da nazio batuek antolatuko dutelago goibilera bat gai honen inguruan. Eta esango dute, zer da garapen ekonomikoa? Zer da inpaktua, Nola neurtzen da hori? Hau bat ez dago gaur onartuta barne produktu gordina ausitan dagoela. Gauza batzuk neurtzen dituela, besteak ez. Nazio batuen helburu izango da, konzeptu eta medizio indikadore alternatiba proposatzea. Demagon, Sabinek aski ondo ezagutzen duen giza garapen jasangarria. Edo Joseba gaipatuko duen metabolismo sozioekologikoa. edo ongizate subjetiboa, edo soriontasuna, jarditzagun horiek erdigunean. Hoien argitan, zeharo diferentea da giza garapena, garapen soziala, lurralde baten egoera ekonomikoa, hori ere bidpentsatu ginberku dugu. Eta bukatzeko, Adituek diote gaur egungo ezaugarri nagusietako bat dela aldaketaren azelerazioa, bere magnitudea, bere intensitatea. Batzuk diotena da azken markadetan aldatzen ari direnak direla joerak edo tendentziak. Lehen aur, etorkizuna aurrikus genezakeen iraganari begiratu eta gertatzen ari ziren tendentziak aztertuta. Adituek diotena da gaur egunen justu ere tendentzia horiek hautsi direla. Tendentzia demografikoak, tendentzia industrial teknologikoak, geoekonomiari dagozkionak. Bai, bueno, ba, bi hanka inguruan arituko gara gaur. Batetik estatuari zuzenean dagokiona, eta bigarnik garapen sozial eta ekonomikoa kontzeptuari dagokiona. Horretarako, planteatuko ditugu bi galdera nagusi. Eta hau izango da, mai inguruak edukiko duen formatua. Galdetuko dugu, planteatuko dugu galdera bat, eta boskidek erantzungo dute planteatuko dugu bigarren galdera bat eta ostera boskidek erantzungo dute. Eta hirugarrenik, ba, zeuei emango zaizu aukera. Bi galdera dira, guztiek galdera berbera erantzungo dute, eh? baina bakoitzari puntua jarri saia. Eta santzaile, bueno, guztiok arituko gara galdera berberaren inguruan. Baina, eta bide bat ez pasatzen naiz maikideak aurkestera. Sabinazuak bi galdera kausnartuko ditu begira da edo dimentsio batetik, eta da estrategia enpresarialaren berrikuntzaren lehiakortasunaren begiradatik. Joseba Atkarragak galdera berberen inguruka osunarketa egingo du, baina harreta dimentsio sozioekologikoari jarriz. Nekare junadok beste horren beste, bi galdera horiek osunartuko ditu, baina politika sozialen begiradatik. Bera ondoan, eneri zabaleta, eneri zabaletak ere, bi galdera horien inguruka osunarketa egingo digu, baina harretagunea Ipar Euskal Herriko errealitate instituzionalari jarriz. Eta azkenik, eskerrean imanon ez nahola, berak ere, bi galdera horiek hausnartuko ditu, baina erdigunean jarrita lurraldetasuna eta koesio nazionala garapen sozial eta ekonomikoan. Bale? Bi galderak planteatu aurretik azken noar bat. Aurrikuz zita zegoen lagun bat, Juan Carlos Longas, baina... Eh, lan kontuen gandik izan da bertaratu. Eta lan erantzi bat izango du, seguraski, imanolek, haren ba, e, hainbat idea edo ere ekarriz, baina bere begiradatik noski. Bestea beste, nafarro arena. Bale? Bueno, eta bukatzeko, zintzu dira, hausun hartuko ditugun bi galderak. Aber, lehenengo galdera. Zergatik da garrantzitsua, erabakitze eskubideari buruzko estabaidan, dimentsio sozialak eta ekonomikoak aintzatartzea. Erabakitze eskubidea ez da gaiada, ez gai horretan zergatik bere bertiente materiala, soziala eta ekonomikoa kontutan hartu behar ditugu. Seintzu ondorio lituzke erabaki almenak gure herriaren etorkizuneko garapen sozial eta ekonomikon. Eta bigarren galdera, nola irudikatzen ditugu gure herria eta bere eredu sozial eta ekonomikoa erabakitze propioa duen testu inguruan beste hitzetan esateko, bila, temporalki, bere balego. Gaur, gauden egoeran, ze aukera, ze zailtasun, zein daurgune, ahulgune ditu gure herriak, erabakitze eskubidea eta dimintzio sozial eta ekonomikoari dagokionean. Eta bigarrenik, erabakitze eskubidea gauzatuko baliz nola irudikatzen dugu gure lurraldea eta bere garapen sozial eta ekonomikoa. Bale? Bueno, orduan hasi ingo gara e, lehen da bizi sabinazuak godu, amar bat minutu, amar amabi minutu, gero Joseo Azkarragak, eta gero urrenkeran, nekanek, eneritzek, eta imanolek. Eta eskerrik asko guzti hori. <coughs> Arratxaldeon. <coughs> Par, parkatu baina nik eh, gazelaniaz egitzen dugu, nire Euskaraz ez, ez da hain ondo egiteko. Eh, en primer lugar yo creo aunque tengo que hablar del tema económico es muy importante situarlo en el contexto del derecho a decidir y, la, y lo que tiene que ver con el contexto de identidad de nuestro país eh, el derecho a de, eh, nosotros para qué queremos un derecho a decidir queremos un derecho a decidir para poder articular el sentido de identidad de nuestro pueblo trasladado hacia el futuro y el concepto de identidad está muy vinculado en el caso de euskadi a la recuperación de nuestra, de nuestra cultura, de nuestro entorno, pero sobre todo a nuestro modelo social, que es un modelo social diferente, muy diferenciado a nivel de otros, de otros territorios y que es la esencia sobre la que yo quiero construir la parte de lo que es nuestro relato económico de futuro. Eh, cuando, recordando las viejas épocas, cuando hablábamos siempre de la liberación nacional y social de nuestro pueblo, siempre hablábamos del tema vinculados totalmente, porque no podemos separar una cosa de la otra. Nosotros queremos tener derecho a decidir para poder actuar sobre las personas, reducir los niveles de desigualdades sociales, que es una de las esencias básicas de la construcción de una nación vasca, y para poder articular políticas que vayan en ese sentido. Ese es el concepto de derecho a decidir. O sea, no queremos tener, no queremos tener que ejercer un derecho a decidir para poner vallas, para poner signos identitarios exclusivamente, sino realmente para hacer un País diferente al que, nos, a, al que nos está tocando vivir en este momento. Recuperando viejas ideas de nuestro país, como el comunitarismo, que está presente desde, históricamente en la forma de abordar las, el ausolán, la forma que hemos ido organizando nuestras propias empresas. En el, en, en, y Guipúzcoa es un territorio claro donde todo lo que tiene que ver con la comunidad empresarial, como las comunidades de personas articuladas en torno a un proyecto empresarial de futuro, tienen sentido. Y yo creo, me gustaría decir que en el esquema virtual de lo que puede ser las, las dudas que surgían en la pregunta sobre nuestras políticas y nuestra forma, yo creo que tenemos que incidir en dos elementos a la vez. Y muchas veces, sobre todo en muchos ámbitos de nuestro país, se olvida que para poder tener un país competitivo, un país donde las personas vivan mejor, necesitamos articular adecuadamente el concepto de generación de riqueza y de cohesión social. Ni la generación de riqueza per se. Es un fin en sí mismo, ni la cohesión social se va a producir en este país si no somos capaces de encontrar un modelo de desarrollo económico que nos sitúe en capacidad de competir globalmente. Y eso es uno de los temas que tenemos que abordar en todo momento a la hora de hacer política social. Yo siempre suelo escribir, la mejor política social es la generación de riqueza. A partir de ahí podemos, deber, podemos ver cómo atacamos todas las necesidades sociales que tenemos en nuestra organización. Por lo tanto, eso como marco inicial para dónde situamos. Nuestro elemento de, el elemento vinculado con la empresa es en el contexto de un país que tienda fundamentalmente a romper las desigualdades sociales, a disminuirlas, a seguir avanzando en ese camino que está muy avanzado en este país y seguir avanzando en esos mecanismos de generación de riqueza. ¿Por qué es necesario el derecho a decidir? Porque gran parte de la actividad económica, gran parte de la actividad de generación de riqueza está fuertemente condicionada por las políticas públicas que se puedan seguir. Y no son políticas solamente de apoyo al, act al entramado económico, sino son políticas globales que tienen una clara incidencia en cómo hacemos empresa después. Por ejemplo, y yo antes comentaba, antes de empezar esta reunión cuando empe con los contertulios, cuando estábamos hablando, que uno de los temas que ha demostrado la, la última crisis, y me voy a centrar solo a nivel europeo, es que ha puesto en constatación que el liberalismo no existe, que no ha existido nunca. Nos hemos engañado siempre pensando que el liberalismo existe. En todos los países y en todas las regiones del mundo se ejerce una actuación pública sobre la actividad económica, la actividad social, la actividad cultural, la actividad política. Y yo además creo que es bueno que exista un control público y una dirección pública de muchos de los elementos que vinculan la actividad económica. Por lo tanto, yo creo que esto lo veíamos y si comentábamos el ejemplo de Alemania. Cuando Alemania ve la crisis Actúa como país, pero actúa como país con políticas públicas que anulan toda la actividad de liberalismo, condiciona a empresarios, sindicatos y a toda la sociedad a trabajar conjuntamente en sacar adelante ese país. Eso es lo que tenemos que hacer en este proceso. Y vivimos un entorno, nosotros, desgraciadamente, situado entre dos países España y Francia cuya políticas, cuyas políticas inciden negativamente sobre la capacidad de desarrollo de nuestra economía desde la famosa frase del ministro Aranzadi la mejor política industrial es la que no existe que no es porque la haya dicho Aranzadi sino que es que en España desgraciadamente en España no ha habido nunca política industrial desde la época de Franco y ya ya es fastidioso decirlo que la última política industrial que se hizo la hicieron un ministro franquista y desde entonces no ha habido ninguna apuesta por la industria y eso lo estamos padeciendo yo creo por tanto que hay un marco en el que tenemos que desarrollar que tenemos que dar un protagonismo a lo público para poder desarrollar el tema empresarial y ahí siguiendo con las políticas en la doble vertiente que decía, hay una parte de políticas públicas y hay una parte del sector público como actividad económica. Si uno se va al sector público y dice, "¿Qué políticas públicas tenemos? La principal que yo recuperaría para hacer economía es la política educativa." Y parece que no tiene nada que ver una cosa con la otra, pero Necesitamos tener un modelo educativo propio que forme personas para el nuevo mundo que decías en la presentación del siglo XXI. Necesitamos personas comprometidas, personas que valoren el ser y no el tener, personas que estén vinculadas con un proyecto de país y con su territorio, personas que sientan curiosidad, que experimenten, que desarrollen. Y nuestro sistema educativo está muy lastrado por las políticas del Estado español, y no digo de este y del que venga, y tenemos un esquema nuevo que solo es posible ejerciendo el derecho a decidir, si no, no lo tenemos. La segunda de las, de las consideraciones es este elemento de podemos hacer generación y cohesión social, tenemos que generar, y yo creo que debemos de hacer una apuesta por generar un ecosistema industrial que facilite el desarrollo de nuestra industria. Euskadi es un país industrial y debe de seguir siendo un país industrial. No quiere decir que no haya otras formas ni de generación de riqueza ni de elementos complementarios, pero está totalmente demostrado que por cada euro que invertimos, por cada euro generado en industria, se generan 5 o 6 euros en otras actividades industriales. Por cada empleo generado en la industria, se generan, depende del sector de actividad industrial, entre 3 y 5 eh, empleos netos en otros sectores. Además de eso, el 70% de la investigación y desarrollo que se hace está vinculada a productos industriales o a actividades industriales. Con lo cual, un país con honda tradición industrial no puede dejar que su tejido industrial eh, vaya perdiendo capacidad y competencia. Por eso necesitamos una política industrial adecuada que tenemos que hacer nosotros. Y nuestra política industrial tiene que ir enfocada fundamentalmente a desarrollar esa capacidad de nuestras empresas de ser competitivas internacionalmente. No nos olvidemos, tenemos que estar en el mundo y este mundo es cada vez más abierto, cada vez más complicado para competir, pero nosotros creo que tenemos una capacidad para, de, para poder desarrollar esa capacidad de competir en torno a un concepto de empresa participada, comunidades de personas. Tenemos que romper un poco o un mucho el esquema de empresa. Nuestro país ha vivido una fuerte confrontación en la industria en las empresas. Y necesitamos un nuevo marco, un nuevo modelo, y no estoy hablando de relaciones laborales, estoy hablando de marco de relación en las empresas que facilite un reparto equitativo de rentas, y un reparto equitativo de rentas es en dos fases de la vida de una organización, de una empresa. Es el reparto equitativo de rentas en la distribución de los salarios, o sea, una unos salarios que sean justos, equitativos, proporcionales al trabajo que se hace y no abogo nunca por la reducción de salarios. Creo que tenemos que vivir con una, somos un país de salarios altos comparativamente, pero tenemos que vivir con ello y afortunadamente podemos vivir con ello. No, no es esa nuestra política, es cómo distribuimos las rentas que se generan en forma de salarios y la segunda, cómo distribuimos el resultado empresarial. Tenemos que hacer partícipes a todas las personas de la organización del resultado empresarial. Y no es un bonus, porque también hay veces que las empresas pierden dinero, con lo cual es una corresponsabilización de los trabajadores. Necesitamos empresas participadas donde democraticemos estas organizaciones. Yo creo que es uno de los puntos de la, de la vida pública donde menos se ha democratizado el modelo de gestión. Y necesitamos empresas más democráticas, más participativas con un reparto, como decía, equitativo de las rentas, que estén orientadas realmente a competir y la sostenibilidad y vinculadas con el territorio. Creo que tenemos un punto de partida excelente en Euskadi con relación a otros países. Nosotros, la gente viene de fuera a mirar cómo lo hacemos, que decía Mario Benedetti, de lejano país del amor vendrán a ver cómo nos quisimos y viene, vienen a vernos. Porque en este país, y sobre todo en el territorio histórico de Guipúzcoa, tenemos el mayor nivel de concentración de cooperativas de Europa, el mayor nivel de concentración de sociedades anónimas laborales de Europa, el mayor nivel de concentración de trabajadores con participación en la propiedad de las empresas. Tenemos un caldo de cultivo importante que viene de lo que yo decía al principio, esa capacidad de competir. Y para terminar también, creo que debemos de hacer un esfuerzo sustancial, potente, importante, por renovar nuestro sistema de ciencia y tecnología. Hemos invertido muchísimo dinero a lo largo de los últimos años en generar capacidades, conocimientos en la universidad, los centros tecnológicos, toda las, la maraña de organismos que tenemos en este país que está dedicado a la ciencia y la innovación, pero tenemos que poner al servicio de las personas, a las personas en cuando tienen que ver con la vida personal de la, de la gente o en las empresas o en los elementos para poder decidir para poder realmente contribuir a desarrollar riqueza y solidaridad en el territorio. Bueno, es que eh, Yo José Bascar a la Mercedes. Bueno, agacha el de angustio hoy, eh, labor tú conais laborisate nada. nahiko ari mintzatzen, ze, ez daukat ez daukagu denpora askorik e, saio bakotserako. Uno, a ber Euskal Buru Jabetza erabakitze prozesuak eta niri dagokit apur euskal ekologiatik edo arazo sozioekologikotik begiratu bat botatzea, ez? Bueno, Era honetako goeta bat beti da olako gabungiruan sartzen ari garen honetan olentzeririk gutun bat idaztea bezala, ezta niñot, buru jabetza prozesua abiatu nahi dugu, eta badator feminismoa esatera, bueno, Euskal Herri feminista bat e, eratu dezagun, eta badator sindikalismoa esatera, bueno, pues, eratu dezagun Euskal Herri sozialago bat, edo beste batek izango luke, bueno, pues, laugarren irultza industriala martxan jarri barko honuk, eta auta beste, ez da. Ni baina esatera, eraiki dezagun Euskal Herri sostenible bat, ez? oso loturiko e, erabakitze prozesu bat e, martxan jarri dezagun. Batez be bitesi nagusiekin saiatuko na zena bigolpetan golpetan esplikatzen. Lelengo lelengo tesia da burujabetzak behar du iraunkortasuna inkorporatu integratu oso modeo serio batean eta bigarren tesia da iraunkortasunak alderantzizkoa iraunkortasunak behar du burujabetza integratu oso modu e, serio batean, ez? Orduan asteko guztiot <coughs> behar dugula diagnostiko bat, ez? Guztiot lurrikara batean bizi garela, E, ez dugula e, e, bizi e, krisi ekonomiko-finantziro bat, guk krisi askotariko bat bizi dugu, badak itxenaiko edatuta dagoela e, diagnostiko hau, baina ekarri nahi dut, gaurko netara baita ere. Krisi askotariko bat bizi dugu, eta gainera e, lurrazalean, lurrikara horren lurrasalean gertatzen ari den krisi ekonomiko-finantzarioa behar bada ez da, inkluso ez da bizi dugun krisirik e, importanteena ere. Ez. Orduan, tesio honek, krisi askotarikoaren tesiak badu beste deriva da bat, eta da, behar bada speakik, ez epizentroan bizik eta hipozentrotik datozen krizioiek, behar bada dira, eta behar bada eh, erraldoi, eh, erraldoiagoak dira zentzu horretan. Geure ongizatean, hemen gauden guztion ongizatean, seguru asko e, eh, handiago izango dutelako. Ez? Nagusiki hiru erraldoi dauzkat buruan, ezin nahi zartu euretako bakotxa esplikatzen, ez daukadalako denporarik horretarako, lehengo krisi, krisi energetikoa, bestetik krisi klimatikoa edo aldaketa klimatikoa, eta hirugarrenik ekosistemen ondatze masibo eta azeleratua bizi duguna gaur egungo mundu honetan. Ez? Bueno, bon, zuek badakizue, eta krisi energetikoari sartzela da pare bat emango ditut. Zuek dakizue, garapen eh, moderno, industriala, azkenengo egun gutxienez egun bat urtetako garapen hau, eh, ezin dala inundik inora esplikatu erreferentzia, referentzia zuzenik egiten espaldin bazaio errea ifosilei, ez? Da zehatza esan petrolioari, gaz naturalari, eta e, eh, ikatzari, ez da, ez da, ez erru praktikamente azken dugu egun berro eta urteotan gertatu denari buruz, erreferentzia zuzen hori egiten espalda, ez. Orduan, e, gaur egungo donosti hau, gaur egungo globalizazio hau, bizi duguna eta bizi gaituena, ez da esplikatzen inundik inora, barriro dinot, horri eipaman zehatzik egin barik, ez? Bueno, bizi duguna, gaur egun da, petrolioaren eta bestelako errea ifosilen e, agortze geologiko globala. Eta o, oso agusa serioa da, dakizuen moduan, ez? E, honen larrial Honek, hau fenomeno hau zepuntuta daino, larria den, dauenoko buruz ez dute horren beste hitz egiten, edo ez bakarrik behintze zientzialariek, edo eskertiarrek, edo lau antisistemak, esk, e, larritxasuna garraiatzeaz gaur egun arduratzen ari dena, alde batetik da komunia zientifikoa, eta beste bada E, mundu mailako e, zerak e, organismo esan dezagun ofizialak, bueno, hortxe dago nazioarteko energiaren agentzia eskatuz matriz energetikoari dagokionez iraultza bat behar dugula eta e, dagoeneko berandutzen ari zaigula, ezta? Dinot, iraultza saletasunaz inundi ginora bat susmagarria ezten e, organismo bat aregiago nazioarteko energiaren agentzia beti izan da oso konservadorea eta oso ofizialista bere posizioetan, bueno, pues ireultza eskatuz ari zaigu e, momentu honetan, ez? Orduan, galdera da eta nik ez diot meriturik kendu nahi sistemari eta sistema honek daukan erresilientziari eta errekuperazio gaitasunari, baina Gaur egun galdera da nola demontre eutsiko dion sistemak duen kompleksutasunari, nola demontre eutsiko dion gaur egungo ekonomia globalak eh, daukan eskala fizikoari. ez? Da gurera ekargita galdera da euskal ekonomiak berak ere nola eutsiko dion bere buruari, gizarte bezala nola utziko dion diogun komplexu eh, kompleksutasunari, ez? E, gauza jakina baita etorkizunean presio energetikoak gora egingo dutela bai ala bai eta nahita ez ez. Orduan gure enpresa nola utziko dien hain hain fenomeno serioari, ez da. Nazioarteko e, organismoak esaten duen e, larritasuna garraiatzea sarduratzen direla gaur egun, ez bakarrik krisi energetikoari daukionez, baita ere e, ba, aldaketa klimatikoari daukionez, dakizuenez, e, komunitate zientifikoa IPPC horretan ba hortan ari da, ez. Eta berdin bioanistasunaren edo ekosistemen ondatze masibo eta azeleratuari daukionez, nazio batuen erakundea da hortaz eh, ari dena, ez da ekologismoa, ez da erromako eh, kluba, ez da eh, en enzim. Fin. Momentu honetan dilemarik handiena zein den, esango nuke dela, guk begiratu epizentroan kokatzen baldin badugu, argi dago, Hemendi ateratzeko, krisi ekonomiko larri honetatik ateratzeko, askunde ekonomikoa behar dugula. ez? Ostera ipusentuan, lurrikararen biot zerraietan, lur azpi hortan kokatzen baldin badugu, krisi energetikoa, aldaketa klimatikoa eta bioanistasunaren krisia e, begiztatuz, hain zuzen ere askunde ekonomikoaren proiektu historikoa da, e, kolapsorako, kolapso ekologiko, kolapso e, alimentario, kolapso klimatiko, kolapso energetikorako biderik laburrena e, eta eskarrena, ez? Funtxean gertatzen ari dena da oso gauza simplia. Eta da, gertatzen ari dena da biogaitasunaren e, ganetik gaudela. ez, eh? da, baliabide gehiegi kontsumitzen ari gara. Ez bakarrik planeta bezala, mundu bezala, bezik eta baita ere Euskal Herri bezala. E, eta e, kontsumitzen ari gara lurrak baliabideok berrez hartzeko daukan gaitasunetik gora. Eta ondakin gehiegi sortzen ari gara lurrak ondakinok xurgatzeko daukan gaitasunetik gora, ez da? Hori da kolizioa funtsian. Pentsatzea, kondizio historiko hauetan, munduaren mendebaldartzea, oksidentalizazioa posible dela, da ez ulertzea, iruditzen zait, gertatzen ari dena. Eta hau puntu klabe bada, ez da? Zazpi mila milioen lagunek ezin dute autua izan. Bai? milioen lagunek ezin dute aragia jan lautan astero. Ez da guelako horretarako balia, bidea, eh, eh, balia, ah, eh, balia biderik, Eta gaina ez dagoelako e, gaitasunik ez da ere horrek generatuko lukeen ondakin kopurua xurgatzeko. Ez? Bizkaitarroan aztarna ekologikoa dago, e, ba, zera, lauko mazortzi hektareko, hektareakoa da. Ez? Horrek ematen digu gure lapor bat errealidadearen e, neurria nola baita esateko. Ez da? Gorputzarekin gauza antzeko bat e, gertatzen dago da. Uda, guk baliabide batzuk sartzen ditugu goitik eta baliabide batzuk ataratzen ditugu baita ere beste leku batzuetatik, ez? Bueno, ekonomiarekin exactamente bardina gertatzen da, orduan badagokigu ezagutzea oso ondo sartzen den hori inputak eta ateratzen den horren outputak legeak zeintzuk diren, ez da? Gertatzen da, askotan akademikoak bizi garela iruditzen zait e, gorputzetik nahiko alden duta, ez da? Bizi garela borrat gerritik gora, e, gora, baina buruan nagusiki eta buruan al, e, alde bateruntz labainduta e, labain duta, Behar bada horregatik ez dugu ondo ikusten, ze puntu da e, sistema naturaletan txertatuta gauden, eta ze puntutera ino, e, fundamentu fiziko-biologikoekin lotura estu-estuak dauzkan, bai gure ekonomiak eta bai gure gizarteak. Ez? Zuek badakizue txiste, bueno, txistea ez da, badakizue galdera filosofiko hori zein dan, ez da? Eta da, bueno, e, basoan gaudela e, hitza eroriko balitz eta inorkentzunez gertatu hote da. Ez? Institutuan burua apurtzen genuen galdera filosofiko horrekin. Ekonomistei ekarritza, nik izango nuke, ekonomistak egin du, ekonomista klasiko batik egin du bere analizia, ez da? Orain, inork entzunezik eh, analizi hori jarraitzen aldu okerregoten, ez? Horain, funtsean eh, minutu da daukat esplikatzeko, <coughs> buru jabetzak iraunkortasuna behar duela zergatik, ba behar du eh, guk egiten badugu euskal ekonomiaren analizi metaboliko bat, gure ekonomia da oso intensibo energiaren eta materialaren erabileran, ez da euskagu, kanpotik ikartzen ditu gehienak, kasi-kasi guztiak, orduan oso hiperdependientia gara bat zein bestean, e, eta gainera e, e, botatzen ditu nondakinak, botatzen ditu ba, Europar bataz azbestegotik nahiko, nahiko gora, ez da? Orduan, aro berria da gure gatazkarik importantena ja ez da, bueno, importantena, ez, ez du bakarrik gatazka distributibo bat bizi. Aro berri honetan bizi du gatazka distributibo hori garremendeko historiko hori lana eta kapitalaren artean, baina etekinaren logika zartu da gatazkan ez bakarrik lana, lanarekin baita ere planetaren muga biofizikoekin, ez? proiektu e, historikoa hemendik aurrera artikulatu beharko genukena uste dut, zerikusi e, zuzena dukala gizarte gintza zentzuzko bat e, eraikitzearekin. Zer da gizarte gintza zentzuzkoa? Esango nuke, ekonomiaren deskarbonizazio harin batekin daukalarremana harremana eta baita ere gizartearen trantzizio sozioekologikoarekin. Ez? Orduan, hortan, buru jabetza proiektu batek, buru jabetza prozesu batek, bai alabai integratu behar du, variable hau, geratu nahi espadu behintzat, hogeita bat mendeak eskatzen duen hain eh, proiektu importante eta eh, interesante horretatik. Eh? Bueno, eh, eskertzen diet denbora errespetatzen ibiltzea, dan hono bebe arrezazkenean. Eh, nekane jurado, Nekane jurado, mesedez? Barcamenac, Escachen Disquisuet, Esqueras, Esicheagatig, Banya Asco Costachen, Said, Egingodut, Herderas, Banya Suen, Galderac, Posibleda, Esqueras, Egitea. A mí me toca un poco analizar desde la parte social. Eh, yo creo que necesitamos desde la parte social algo mucho más que el derecho a decidir. O sea, yo creo que hemos ido devaluando nuestras pretensiones. O sea, en los últimos tiempos y ya nos quedamos con eso derecho a decidir sin atrevernos a, a ya, o sea, esa reivindicación mayor. Yo hace tiempo, ya en el 96, elaboró un trabajo que se llamaba Independencia de reivindicación histórica a necesidad económica. Esto la crisis lo puso de manifiesto y es eh, patente en todo el tema social. Eh, decías aquí que eh, siempre se ha ejercido una actuación pública en la economía. Claro, el problema es saber en qué dirección y para favorecer a quién se ejerce eso. Siempre existe política social. La política social está ahí. Los presupuestos del PP de la crisis son unos políticos, o sea, son unos presupuestos muy anclados en política social, pero para destruir derechos, pero es, es, es política social de signo positivo o negativo. O sea, teniendo todo eso en cuenta y que nos gusta mucho hablar de que hay que trabajar contra o sea, con la cohesión social y sobre todo que tratamos de buscar nuevas palabras para ver cómo modernizamos el discurso. Yo cada vez me estoy haciendo. Más simple. Pronto dejaréis de, de llamarme ya por mi simpleza. O sea, las necesidades humanas eh, han sido siempre las mismas, las necesidades básicas. O sea, y aunque parezca que está cambiando ¿no? el agua que fluye por el río, el río que nos encontramos es el mismo. Y la pregunta es, ¿dónde se está generando esa descoexión social o esa exclusión social? Si solo es eso, es plantearnos dónde... Se genera y se genera en los mercados primarios. O sea, eh, los que estáis en esta sala, no sé si hay algún capitalista potente, pero creo que prácticamente todos, para sobrevivir, solo tenemos una cosa y es nuestro capital humano, ya que estamos en una sala selecta. Si no os diría vuestra fuerza de trabajo, que la tiene que comprar alguien de forma unilateral, va a poner un precio, la va a utilizar como quiera. Por eso se llama mercado laboral. Somos mercancía, nos gusta no reconocerlo. Y en ese mercado primario que nos ofrecemos de forma unilateral, sin poner ninguna condición porque no está en nuestras manos, eh, eh, se empieza a ejercer la primera gran exclusión cuando eh, la riqueza que está generando ese mercado se distribuye. Pues muy poco equitativamente. Por una parte están los salarios, por otro los que ni reciben salario, todo ese mercado excluido de acceder al empleo, ¿eh? y por otro están los beneficios empresariales. Y ahí el sistema, el sector público, está interviniendo, está interviniendo muy activamente. No basta decir, no, no, esas son las leyes del mercado. No, interviene con regulaciones laborales y se han puesto de manifiesto en la crisis una detrás de otra, cada vez más. Es más, dejar, o sea, hacer de eso una nueva esclavitud con marcar salarios mínimos interprofesionales por debajo de umbrales de pobreza, con los sistemas de pensiones que tiene, con no reconocer ni valorar todo el trabajo socialmente necesario. O sea, ahí hay una intervención. Entonces, en esa intervención, eh, Euskal Herria, aunque nos guste seguir diciendo que vamos, somos aquí un paraíso y en protección social ni te cuento, la primera gran desigualdad se crea ahí. Y Euskal ahí no tiene tiene la más mínima competencia. Fijaros de que he hablado de legislación laboral, eh, legislación de posibles, Todo eso está en manos exclusivas del Estado. Ni tenemos competencia ni la vamos a tener porque no está recogida en el Estatuto de Autonomía. Entonces, realmente para hacer una política que vaya al origen, eh, eh, o sea, nos exige hacernos con los instrumentos básicos de política económica. ¿eh? Eh, la economía es utilizada por la política y tenemos que tener consciencia de entonces, estos elementos que se solapan con las nuevas palabras. Luego está toda la teoría clásica del poder que estudiábamos en los años 70 los economistas. Es cuando el sector público, los Estados, tienen legitimidad en su Constitución. Y siempre se nos decía desde la economía que solamente son legítimos cuando todas estas desigualdades sociales que se crean. Cuando intervienen esas fuerzas de mercado, el sector público puede corregirlas, o sea, tiene poder para corregirlas. Hablamos de la segunda fase de redistribución de rentas. La primera la hace el mercado. Esa segunda fase, ¿por qué vías se puede hacer? Pues bueno, se hace por dar coberturas dignas cuando estás en desempleo, por dar pensiones dignas a a los que ya no pueden seguir prestando, por, por dar una renta de garantía de ingresos realmente digna, o sea, no de pobreza, a todos los que quedan excluidos y luego por todo lo que llamamos el... Eh, el salario público en especie, que es la protección a la salud, a la sanidad, a la vivienda. Bueno, entonces, cuando queremos analizar las políticas de Euskal Herria o lo que podríamos hacer o sea, en este siglo XXI azotados por esta crisis, nos damos cuenta una vez más que los elementos clave de redistribución secundaria de la renta, como son prestaciones de desempleo, políticas de pensiones, están en manos exclusivamente del Estado. Tampoco ahí podemos hacer nada. ¿Qué tenemos? Pues una renta de garantía de ingresos que es muy loable, porque claro, nos damos cuenta que las otras comunidades ni la tienen y siempre decimos más vale este poco, pero que es muy, muy escasa, o sea, con muchas condiciones ¿eh? y, y que no cubre realmente todo lo que se necesita. Pero no tenemos más. No tenemos más, porque podemos decir bien, tenemos un sistema educativo, un sistema sanitario que cada vez más está marcado ese nivel de gasto, lo hemos visto con el decretazo sanitario. Eh, Madrid impone una cosa y es de obligado cumplimiento, pero ya no es solamente eso, es que hay algo mucho más perverso que es la última reforma constitucional con el déficit. Eh, eh, el famoso decir no se puede aumentar de una cantidad con lo cual los, las instituciones públicas no pueden hacer la verdadera política social que necesitan porque está limitado ya por órdenes de más alto rango pero no solamente eso la ordenación fiscal porque la otra cara del gasto es el ingreso fiscal eh, presumimos mucho de tener un concierto económico único que yo recuerdo que es de riesgo unilateral, ¿Eh? que esto se oculta. ¿Qué quiere decir riesgo unilateral? Pues que Euskal Herria no nos pertenece, la tenemos en alquiler y nosotros gestionamos, o sea, recaudamos. Pero le pagamos a Madrid un 6,24% Vascongadas eh, y un 1,6% Nafarroa por todas las competencias que no tenemos asumidas. En estos momentos de crisis, con el peso que tiene la deuda, las pensiones, el desempleo, más del 70% de todo el gasto que está realizando Madrid está en competencias no asumidas. Con lo cual le tenemos que pagar ese porcentaje aunque nuestra recaudación vaya bajando. Entonces, eh, pues es como una familia que tiene una hipoteca que le sube. Suben los tipos de interés y sus ingresos bajan. Primero hay que pagar al banco y después, si la familia pasa hambre, pasa hambre. ¿no? Entonces, ahí también vemos todas las deficiencias, lo que eso significa. Ya me han pasado notas, no puedo desarrollaros esto, pero ahí tampoco tenemos competencias plenas para poder desarrollar una política redistributiva eficaz. Y la, el tercer sector de lo que se llama un poco ya la, la protección social es el de vecindad, es el de la solidaridad, pues ONGs o la Iglesia, pero ese ya es el que se pone en acción para poner tiritas a las grandes heridas que están creando la, eh, o sea, la acción entre el mercado primario y el secundario. Que, que se está dejando de lado. Entonces, eh, de lado quiero decir en los debates, hablamos de política social ya casi eh, a ese tema de, de tercer nivel. Creo que Euskal Herria tiene todo un reto. No se puede hablar cuando se habla de desarrollo sostenible, siempre veo indicadores macroeconómicos, eh, eso sí, pues se mete también el concepto de desarrollo humano, nivel de educación, nivel de sanidad, pero no entra el nivel de verdadera cohesión social. No puede haber un desarrollo sostenible en una sociedad cuando ya el porcentaje tan grande que está está excluido pero es que el resto está en, en umbrales de pobreza hace años que hablamos de trabajadores pobres hoy ya nadie le extraña esto es una gran realidad entonces tenemos que replantearnos realmente qué es un desarrollo sostenible y cuando estamos hablando de políticas de eh, pues de de los nuevo que pide el mercado de mercados globalizados hablamos de industria hablamos de territorialidad hablamos pero nunca hablamos del sujeto la política en teoría Tendría que estar al servicio de los sujetos de una comunidad. Y eso lo olvidamos. Y desarrollamos la política económica que nos demandan esos mercados globalizados, cuando además, no y han hablado ahí del tema ecológico, qué huella ecológica estamos haciendo, qué euskalería tenemos que hacer. Y yo creo que, aunque parezcan debates de siglos pasados y que estamos repitiendo lo mismo, tenemos que replantearnos el modelo económico real que necesita euskalería. O sea, eh, el trabajar la soberanía, no energética solo pues por, por las crisis que vienen, sino la soberanía alimenticia, todas las soberanías, y plantear una economía desarrollada para los sujetos de Euskal Herria, con los sujetos, porque cuando hablamos de democracia, si hay algo antidemocrático, es el desarrollo de la economía, quién la diseña y para quién. O sea, y bueno, pues para todo eso tenemos que ir más allá del derecho a decidir, tenemos que coger la independencia, o sea... de nuestra vida y de la de Euskalerria, no sé si podremos la de Euskalerria, pero o sea, como estamos viendo a Cataluña, pero esa desobediencia económica se hace necesaria eh para poder subsistir como sujetos de este polo, porque igual el polo subsiste, pero ya no tenemos ni sujetos. es Eskerrik asko Nekane, Jarraian Enerizabaleta. Bai, eh Chaldeón eh Baina eskerritza emanik eta hasi baino lehen e, justu entxatuko naiz pare bat hitz e, kokatzen e, gaur e, ba, galdera honi erantzuteko hautatu dudan e, modua edo angelua. E, zehaztuz, e, enaizela ekonomian e, aditua, enaiz e, ekonomilaria, ez ekonomista eta e, zuzen bidea erlotik nator gehiago eta orduan ba E, ez diet eutxiko, ba, ez, galderak dituen e, sustrai makroekonomiko e, orokorrei, ba, ez du hori, hori, erantzuteko gaitasunik. E, baina, baina, e, ba, gure hiru lurraldeetan, ez, gure ipar euskal herriko lurraldeetan e, txertatu den eta gauzatzen ari den ez da baida instituzionala aski urbiletik segitzeko parada izan dut eta saiatuko naiz e, baitzauekin baitz bat kokatzen edo azaltzen e, alderdi sozioekonomikoak eta aktore sozioekonomikoak ez da bai da horretan izan duten e, papera, funtsezko papera iruditzen zaidana eh erabakitze eskubidea zeza eh egiten ari gara e, azken egun hauetan eta nik e, ba eztabaida kokatzeko e, gure realitatera gehiago e, ba, nahiko nuke beste kontzeptu bat erabili e, almenaren e, kontzeptua gehiago ba garatu nahi nuke Eta almenari buruz, e, Ipar Euskal Herriaren errealitatea begitantzean, e, bi, bi ohar edo bi, bi evidentzia edo konstatazio egin daitezke. E, lena, e, ba, gure hiru lurraldetan e, lurralde eredu edo lurralde garapen eredu propiorik ez dugula da. hori e, aski garbia da, ba, ez dago ez lapurdi basenafarroa farroa eta siberua osotasunean hartuko duen e, lurralde garapen proiekturik. huts e, handi bat da. Eta ba, eredu propio horren e, ba, gabezia e, esplikatzen da bi, bi konturekin. E, lehen esplikapen aski simplea da, ba, gure lurraldean e, politika publikoak erabakitzen diren organo instituzionaletan e, itoa edo irentzia dela. Ez? Eta, E, ito bat airentxea da alde batetik, eta e, ba, gure lurraldearen barnean diren organo instituzionalak ere, e, ba, izan mankomunitateak, man herriak, ba, pixka bat, e, dispertsio batean edo daude, e, ba, bere ambitoan e, lan egiten duelako. Adibide aski simple batzuk, ba, evidentzia bat da, ba, Ipar Euskal Herriko e, organo edo erreferente e instituzionalik e, ez dagoela eta orduan, ba organo edo referente instituzionalik ez badago, erranidu, ba politika publikoak erabakitzeko e, leku bat eta politika publikoak e, lurralde maila batean erabakitzeko organo bat falta dela. Mila adibidez, bani e, bai, nik baionik baionako fakultatean lan egiten dut edo bertako kide naiz baina eh ni berez Paueko unibertsitateko e, kide bat naiz e, Baionako fakultatea ba, paueko unibertsitatearen antena bat da, antena soil bat, eta horrek erren nahi du, ba, gure politika unibertsitarioa ba, paueko unibertsitatean erabakitzen dela, eta ba, horrek bere eraginak ditu maila e, lurralde mailan, ba, unibertsitateak noski badu paper bat, ba, gogo eta e, pentsamoldea, formakuntza bat ematearena, baina badu ere beste paper oso garrantzitsu bat, ba, lurralde baten beharrei erantzutea, ba, bai enplegu egiturari erantzun bat emanez, e, bai ongizate ereduari erantzunez, ba, ikerketarekin, garapena e, ikerketarekin, formakuntzarekin, eta ba, politika hori, ba, pauen erabakitzen da e, laborantzaren adibidea aski aski famatua, ez? E, zenbat urte pasa ziren, ba ba ezagik jakingo duzuen, baina e, laborantzak laborantza ganbara deitzen den organo bat, ba, pixka bat laborantza politikak maila lokalean e, egituratzeko eta pixka bat e, funtsatzeko egina den e, egitura instituzional bat, ba, pauen, e, pauen dago kokatua, Eta hainbat urtetan, ba, ipar aldeko laborariek, ba, alde egin zuten, Iparra e, ipar euskal herriko e, errealitateari egokitzen zaion gambara bat sortzea, ba, e, biarnoko eta ipar euskal herriko laborantzaren egiturak, e, ezaugarriak, beharrak eta bar, etzirelako bortzaz berdinak, eta orduan ba, behar zelako erreferente bat, eta ba, erreferente hori falta da, eta orduan ba, egin zutena zen haiek ba, e, eurena egin, ez, euskal herriko laborantza gambara famatua. Beraz, hainbat hainbat adibidek ba erakusten dute, ez? Eh, erabaki ahalmen horren eskasia, ba, erreferente instituzional baten eskasian gaudelako. Eh, eskasi hori ikusiz, eh, ba, horren ondorio ere bada iparraldean eh instituzio baten eh, galde egitea edo errebindikazioa, ez? Eh, eztabaida instituzionala deitzen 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 den hori. Eztabaida horretan, ba noski, ez, lehen begikolpetik pentsa dezakeguna da, ba, e, instituzio propio bat galdegitzen duen orok, ba pixka bat nortasunaren edo identitatearen e, ba errebindikazio bat egiten duela eta, ez, ba hizkuntza ta kultura ta hoiek e, ezagutuak izan daitezelako, ba errebindikazio bat dela. Baina, e, eh, ba, noski hori ere baiparraldaren kasuan, ba, egon badago eta ba, abertzaletasunaren ez, eh, ondare ere bada hori. Baina, e, eh, Iparra Euskal Herriko ez da instituzionalan edo errebinikazio instituzionalan episu eh, pisu handia izan du, eh, balena balen aipatzen nuen, lurralde eh, eredu propioaren eskasiak eta eh, aktore sozioekonomikoek eraman dute eh, baluzaz behar hori identifikatu dute eta beraz ba, behar hori erantzuteko erreferente instituzional baten e, indikazioa eraman dute. Deia emeretzi garren mendean, mila zortzireun hogeita komertzio ganbarak galde egin zuen, ba, kasu honetan e, gara jortan, e, departamentu bat osatzea, Ipar Euskal Herri eremuan, ba, justuki, Eh, izan dadin erreferente eh, instituzional bat, berak, bere komertzio ganbarak, ba, bere politika komertzial, industriala, ba, eraman analizateko, ez, e, eh, koherentziak eiagorekin. E, eh, eta iruita amar ere, baionako komertzio ganbarak, berriz bere zuen bere autua eta posizionamentu bat hartu zuen, ba, Eus, Euskal Departamentu bat, garaian Euskal Departamentua deitzen zena, den sorrera eskatzeko. Orduan ba, ez da bakarrik eskaera identitario bat, ez? E, pixka bat gauzak zehazteko, e, 2000 amabitik hau e, guk e, ba, gure lurraldean bizi izan den e, lurralde elkargo, ez dakit entzungo zinutuen, estatus bereziko lurralde elkargoaren ez barnean, e, pisu handia izan dute aktore sozioekonomikoak eta e, gabezia sozioekonomiko horiek pisu handia izan dute. Eztabaida guzi horren jatorria ez da inbeste alderdia bertzaleen e, lana, baizik eta gehiago aktoreek lurralde elkargo, bueno, lurraldeko aktoreek eraman duten gogoeta bat izan da guzi horren oinarrian. 2012an, ba, hainbat eh, aldaketa egon ziren Frantziako egiturak eta lokalean eta ba Larogeita amar, hamarkadatik ona sortu ziren eh, hainbat organo Ipar Euskal Herriari berezituak zirenak ziren organo pribatu batzuk ba, teko arriskua egon zen. Eta Euska, Ipar Euskal Herriko garapen kontseilua dentzen den organoak ez da bai da bat e, abiatu zuen. Ipar Euskal Herriko garapen kontseiluak biltzen ditu batez ere ba, Ipar Euskal Herriko aktore sozial eta ekonomikoak direnak bai sindikatuak, e, bai elkarteak, e, bai e, ikerlariak, e, bueno, eta batzuk eta bar. Eta lan horretan, e, ba, lan bat egintzen eta gogoetatu zen alorrez alor e, ze behar dugu lurraldeak, ez? Ze behar dugu, ba, ongizatea lortzeko, e, lurralde garapen bat lortzeko, eta hainbat e, esparrutan lan egintzen eta zortzi lehentasunezko eskumen e, identifikatu ziren, definitu ziren, eta errantzen, ba, zortzi eskumen hoietan eragin behar dugu eta eragiteko ba, behar dugu tresna bat. Ba, zortzi eskumen hoiek oso sozial eta ekonomikoak dira garraioa, garapen ekonomikoa, laborantza, turismoa, etxe bizitza, e, mugaz gaindiko harremana deitzen den hori, eta noski ba, kultura eta euskara. Eta orduan, e, ba, orain nahiko ezaguna den estatus bereziko lurralde kolektibitatearen formula hori erantzun bat izan zen, tresna egokiena eritzi zen estatus bereziko lurralde kolektibitate bat behar zela, zortzi eskumen hoiei erantzuna alizateko. Doan ikusten duzue, garapen horretan, e, eskakizun horretan, oso garrantzitsua izan dela e, ba, aktore sozioekonomikoen papera, ba, haiek definitu dutelako zein dira gure beharrak, lurralde ikuspegitik, garapen ikuspegitik, eta garapen horri, edo bueno, behar horiei erantzuteko, ba, tresna juridiko bat, tresna instituzional bat definitu zela. Eta hor egintzen, departamentutik estatus bereziko lurralde kolektibitaterantzko e, ba, jauzi hori, ez dakitzen bat denbora dudan, e, bueno, eta bukatzeko, e, ba, justu ideia horretan ere bai, e, nik uste dut, Bon, hortan gaude, eh? geruza instituzioan hori galdegiten ari gara, e, Parisek ez ezkoa eman zuen 2008an, baina oso importantea da ere bai, e, ba, aktore sozioekonomikoen papera ez da bakarri izan ba, lan egin ezagunta ze behar ditugun, baizik eta gero, implikatu direla ere bai, estatus bereziko lurralde kolektibitate horren galdegitean, e, errebindikazioan, eta errebindikazioa etzaile bakarrik aktore politiko utxai eman, e, koordinaketa bat sortu zen, ba, lurralde kolektibitate hori galde egiteko, eta horren barne, ba, badira autetxiak, alderdiak, ba, baina badago ere bai, baionako honako komertzio ganbara, e, hainbat sindikatuk ere mandute haien adostasuna erbindikazio hortan, e, badira hainbat aktore ekonomiko, eta bar, ba, posizionatu direnak, eta, bueno, ba, justu bukatzeko ideia hori, ez? alderdi sozioekonomikoak ba, pisu handia izan duela, ba, gure iparralde hortan dagoen almen falta eta lurralde eredu propio bat definitzeko faltan eta eskagizunan. Bueno, mila esker, lehenengo galderarekin amaitzeko, Imanol, ez nauka ja, arainu iristen, baina amarra maui minutu mesedez. Ederke, arratsaldeon, e... Bueno, gaindegiatik nator eta horrek nolabait ere ba, honetan kokapen berezi bat ematen digu. ezta? Azken batean gaindegia eragile sozialez osatutako elkarte bada, eragile sozialeekin konprometituta dagoena, haientzat lan egiten duena, iritzia eta ezagutza sortzea helburu duena eta batez ere nazio garapena, Euskal Herriaren herri gisako garapena sustatzea helburu duena eta horrek posizio intelektual berezi bat hartzera behartzen gaitu oso ohikoa eztena ekonomia eta gizartea lorreko hauzi entzuten txuenetan. Hori esan da, beraz, e, behar bada batzuek faltan botako duzue nire adierazpenetan, ba mintzatzea, ba besteak beste, ba adibidez, ez dakitez, ba elektrik eh, prezio, energiaren prezioa edo peajeekin azken asteetan sortu den kalapita garestiago ordaintzen dutelako Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabako enpresek edo unibertsitateko graduen inguruko e, zera titulazio berrien inguruko ba, bon, madrilekiko menpekotasuna, lontze dela eta lanbideziketaren gaineko tratamendua, eta aib, abar luze bat, ez da, persioak, babes sozialak, eta abar. Gaur ez da ez horretaz jardungo. Egia da, pena da, e, Juan Carlos Longas e, zizana hemen gurekin, bera baitzen lurralde antolamendua zerbait esan behar zuena, orduan saietuko naiz ustartzen e, ba, nire mintzagaia, lurraldetasuna eta garapen ekonomikoa, eta ba bueno, lurralde antolamenduaren lotutako zenbait hauzi. Hori esan da beraz, e, oezoikoa dudan gauza bat egingo dut, baina irakurri egingo dizu eta saietegun ez azpergarri izaten. Ideia asko lotu nahi izan ditut eta denak elkar josi gabe eta erresa gai honi joera koherente bat ematen. Beraz, zergatik zergatik galdera uki dut hiltzatuta hitzaldi hau prestatzerakoan edo sarrera prestatzerakoan azken astetan eta zergatik horri ba nolabait ere zenbait erantzun eman ezta? Ta eta behin herri ez izatearen kalteak zehazten saiatu naiz. Herri ez izatearen kalteak. Lehena Erabakitzeko eskubideari buruz mintzatzean ez da ohikoa eremu politikoa utzi eta eremu sozialean kokatzea. Baina egoera hori aberrazio hutsa da. Erabakitzea besteak beste gizarte baten egitekoa baita. Nola bizi nahi duen erabaki eta horren arabera antolatu. Bestela esan da, zein helburu, zein arazo eta zein oportunitate dituen, aztertu eta hoietan interbenitzeko erabakiak hartzea. Helburu kolektiboen gaineko interbentzioak erabakitzea eskatzen du. Herri ez izateren kalteak, bi. Lurralde zatiketa, Euskal Herrian burutu den eragiketa ekonomiko eta soziala da, eta ondorioz politikoa. Hau da, gaur egun ezin dugu erabaki, zein diren gure arazoak eta gure aukerak. Edo elkarrekin zer egin egun. Gehienez, eremu administratibo bakoitzaren baitan egitekoak izaten dira eta ez ordea denon artean egitekoak. Erabakitze ororen oinarrian ezagumendua dago. Zer behar dugun eta zer izan nahi dugun ezagutzea eta hain zuzen Euskal Lurraldetasun funtzionalari dagokion ezagumendu estrategikoan utxunea da nagusi. Eta funtzionala ipatzen dut, politikoa, edo instituzionala edo administratiboa berariaz ez aipatzeko. Esa da zue, zuetako edonork, jaso duen formazio akademikoan jaso duen formazio akademikoan zer ikasi duen beste euskal lurraldetako ekonomiaz gizarteaz, administrazioaz edo bere premia estrategiko ez. Esa da zue, zuen jardun profesionalean edo intelektualean, ibili alduzue eskuartean Euskal Herrian, Euskal Herria osatzen duten lurralde desberdinen gainean egituratutako analizirik modu sistematikoan. Esa da zuen, zuen bizitza asoziatiboan, ba alduzue herri mailako gogoeta eta herri mailako saretze jarduerarik. Eta hala ere, hainbat erabaki hartu duzue. Kohesionatzaileak, ala zatitzaileak, konbergenteak ala divergenteak, zentrifugoak ala zentripetoak, estrategikoak ala azalekoak. Beraz, esan dugunarekin, erabakitzea eguneroko ariketa eta pragmatikoa dela dira zinai genuen, bizirik eta sasoitzu irauteko ezinbestekoa, eta hori da Euskal Herriari eragotzi nahi zaiona lurralde zatiketaren bitartez. Baina erantzun dieza egun galderari, zergatik lurraldetasuna, bat, garelako, Euskal Herriak bere baitan koherentzia maila handi bat du oraindik ere ekonomian eta gizartean. Zailtasunak zailtasun ekonomia zen gizarte arloko jardueretan, antzekotasunak, harremanak eta lankidetzak handiak dira. Koherentzia eta lankidetza ezaugarri sendoak oraindik, baina gero eta aulagoak. Datu bat ematearren. Nafarroa garaitik Gipuzka Bizkaia Araba datorren ikasle handia da. Euneko goita mar, baina gero eta txikiagoa. Azken, bi markadetako prozesu bat. Gero ta ikasle gutxiago dator esan dezagun lehioara iruñatik. Zergatik bi, behar dugulako. Garelako esan dugu, orain behar dugulako. Nafarroa garaiaren zat, bere sozio komertzial nagusia, Gipuzkoa, Bizkaia eta Araban dago. Bizkaiko industriak Arabako lautada behar izan du. Gipuzkoakoak, Nafarroa garaikoa, Ipar Euskal Herriko industria gero eta aulagoak, hegoaldearekin bat eginda, baino, ez du iraungo. Eta zer esanik ez, baserriko mozkinekin Landa ere hirietara irietara, eta ina hundi batean, Ipar Euskal Herriko ekonomiatik, ego Euskal Herriko konsumo guneetara. Zergatik hiru oportunitatea delako. Lurraldetasuna oportunitatea delako. Lurralde bateko arazoen soluzioa lurralde arteko lankidetzan egon daiteke. Esaterako, euroiriaren baitan, mugaz gaindiko lan merkatu bat sor daiteke. Are gehiago mugaz gaindiko formakuntza iraunkorrerako egiturak eta programak. Baliabideak optimizatzea besterik ez da aukera, oportunitatea hortxe dago. Gauza berak gertatzen da sektore mailan, sektore baten beharrarentzat aukera da lurralde arteko lankidetza. Inork eragozten ez digulako, zergatik lau. Inork eragozten ez digulako. Gaur egun, egitasmo ekonomiko eta sozialetan geu gara inposatutako zatiketaren eskema arraberritzen dugunak. Geur egitasmo estrategikotan ez hoi dugu kontuan hartu horrek duen eragina gaur egungo lurralde arteko lankidetzan. Eta edo lankidetza, ezan. Lurralde eraginaren edo lurralde impactuaren irizpidea, sartu beharra dago egitasmo ekonomiko eta sozial partikularretan. Ondorioak, lurraldetasuna aintzate sartzeak, arazoak eta aukerak ez ikustea dakar. Gure buruari ezin soluziorik aurkitu, pragmatismo eta realismo eta bat egin beharrean gara. Herri egingo gaituzten, herri egingo gaituzten egitasmoak ekonomiko eta sozialak izan behar dute edo ditugu aldaketa latzak gertatzen ari dira eta gure herrian eta soluzioan soluzioak beste nonbait erabakitzen dira. Bizi ditugun zailtasunek tamainako erabakiak eskatzen dituzte izan ere, gure erabakien baitan dago biharko Euskal Herria. Orain egiten ditugunak edo egitari uzten diogunak esango du bihar gure arazoi erantzuteko egoera hobean jartzen gaituzten eta hala izan da, beraz, erabakitzea dagokigu. Azkenik, beraz, erabakitzeko eskubidea ezin besteko ariketa, bai egunerokoak erabakitzeko, bai arnaz luzeko ariketak erabakitzeko. Guri dagokiguna besteak, beste batek erabakitzen duen bakoitzean, guk gure gureak diren aukerak eta lehentasunak kontuan hartu gabe egiten du gure kalte. Beraz honek Euskal Herriko eragile sozial eta instituzionalen mailan eginkizun berri bat dakar. Posible da herri izaerako ariketak egitea foro haulekuko. O, egin ditzagun bada. Euskal Herrian politikoaren aurretik, Euskal Herria politikoaren aurretik Euskal Herria funtzionala dago. Persona eta organizazioek osatua erabaki libreen bitartez ikuspegi eta praxi bat egituratzen duena eta egungoa baino aukera hobea eskaintzeko balio duena. Ez dut zerrendatu hainbat adibide, baina Juan Carlos Longa hartuko dut izpide Nafarro garaitik abiatzeko. Lurraldea, ez da berdina Pirineoan bizi ala donostian. Ez da berdina, enpresa batek, langile batek, edo edozen gabezia nozitzen duen persona batek, lurraldetasuna nola bizitzen duen Donostiatik, Bilbotik, Gasteiztik, ala, ba ez dakit, Murillo elkoendetik. Eta hori esan da, gogoratu nahiko nuke, Nafarroa garaian, azken bi amarkadetan gertatu den desastrea, lurraldea bera desegitzera nio, eta aktivitatea zuten baiara guztiak ustutzera nio iruñaren mesedetan. Transformazio ikaragarria. Ipar Euskal Herria periferiaren periferia bihurtu dute hamarkada luzez, eta azken astetako erabakien bidetik, are eta eremu periferikoagoan kokatu nahi dute. Eta Euskadiko autonomia erkidegoak, besteak ahantzita, a, bakarrik balego bezala jarraitzen du bere egitasmoak pentsatzen eta gauzatzen. Agenda berri bat sortuz, sensibilitate abertzaleak lehen Euskal Herria gogoan zuen lekuan. Hau esan da, txiste txiki batekin amaitu nahiko nuke entzulegoari begira. Udan egokitu zitzaidan lan merkatu azitze egitea ueuren udako ikastaroetan eta gehiengo sindikala bertzaleko ordezkariak topatu nituen uste gabean. Aurreko astean Pirineotako autetxiekin elkartu ginen ba, ango egoera sozioekonomikoaz diagnostikatzeko eta neronek eman behar izan dituena zalpenak eta gaur esan behar dut irugarren aldiz ba, hainbeste ez da, nazio ere ikuntzarekin lotutako hainbat, hainbat aktivista hemen aurrean izan da, lotxe bat didala lurralde tasunaz eta nazio ere ideia ezagon batzuek azpimarratzea ez daude zuei pentsatuta, baizik eta nola baitere ba, lurralde tasuna, ekonomia eta gizartearen eremura, ekarrenaian ekarre nahian kulturatik aratako. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko bostoi. <coughs> Zergatia zaritu gara, eta e, jarraian e, bigarren ariketa bat, ariketa iguale komplikatuagoa ingo dugu. Erabakitze eskubidea gauzatuta, nola irudikatzen dugu, gure herria, gure herriaren lurralde garapen sozial eta ekonomikoa. Eta ostera hasiko geha, sabinekin eta lehenko urrenkera berdinean. Es difícil imaginar lo que lo que puede ser el futuro, pero A mí, como habías dicho antes, a mí el derecho a decidir solamente me parece una etapa de nuestro proceso. Eh, lo verdaderamente importante es ejercer el derecho a tomar nuestras propias decisiones en todos los ámbitos. Entonces, a mí que me gustaría que fuera, que si realmente somos los protagonistas de nuestro propio destino, ¿dónde nos encontraríamos en unos plenos años? No? A mí la primera consideración me da con el empleo. O sea, creo que todo lo que eh, antes hemos hablado de exclusión, se ha hablado de exclusión, se ha hablado de los temas eh, de los temas vinculados con la ecología, de, de, del tema de, de la distribución territorial y las desigualdades que se producen por nacer o vivir en un territorio. No digamos en Euskal Herria, sino también vivamos en otro país, en otras zonas del mundo, ¿no? eh, De lo que tiene que ver. A mí me gustaría el mayor motivo de exclusión social es la falta de empleo lo que realmente hace que una persona empiece a marginarse el proceso, aparte de otras consideraciones de sociales que pueda haber. Entonces yo creo que lo que tenemos que conseguir es que la, toda la actividad o la, la que tenga como, como eje central de actuación el conseguir empleo. Para conseguir empleo y un empleo de calidad. Yo, cuando hablo de empleo, hablo de empleo de calidad. No hablo de empleos precarios, empleos de bajo coste, empleos eh, de, que no, realmente no aportan valor a la persona de lo que estamos diciendo. Segundo elemento. Para conseguir eso, yo decía en mi intervención inicial que necesitamos eh, eh, instalar en nuestro país la necesidad de contar con los dos elementos de una ecuación o de un, eh, o de un principio, que sería generación de riqueza y. <coughs> y este, cohesión social. ¿no? Eh, a mí el tema de la generación de riqueza me preocupa por un elemento. La generación de riqueza, por mucho que se empeñe el sector público, podrá generar una parte del sector de riqueza, pero necesita la empresa. Necesitamos tener empresas y cada vez más empresas más competitivas, más encadenadas en las cadenas globales de, de producción más incorporadas en los servicios. Tenemos un enorme problema en nuestro país y es que la mayor parte de nuestras empresas no son productoras de producto final, sino forman parte de procesos que después se incorporan a otra empresa o a otra cadena de montaje que después es la que va al cliente final, con lo cual tenemos muy difícil nuestra posibilidad de ser autosuficientes con ese proceso y tenemos que estar totalmente integrados en las cadenas, nos guste o no nos guste. Por lo tanto, yo creo que en ese derecho, en ese ejercicio de nuestro derecho, ya de nuestro ejercicio pleno de actividad, tenemos que crear eso que yo llamaba el ecosistema industrial que nos facilite que nuestras empresas generen riqueza en el largo plazo. Bueno, no nos engañemos, si no generamos riqueza, podemos hablar de, de cualquier, de todos los elementos de justicia social que podemos decir, pero no vamos a ser capaces de financiarla. Y no estoy hablando de la financiación que se habla en, si no hago estos recortes, no hago financiación, estoy hablando globalmente de la capacidad de un país para subsistir. Y creo que necesitamos, en ese caso, apostar por la empresa. Y en este país la empresa ha estado denostada. Ha estado terriblemente denostada, atacada. Yo recuerdo cuando, eh, cuando mis hijos empezaron la igastola y venían ahí está que me ha dicho un día me dio uno de mis hijos la definición de lo que es de lo que era una empresa es un sitio donde se explota la gente y algunos que son los propietarios se llevan el dinero a casa y además contamina el medio ambiente y no decía más eso es lo que le dijo el andereño en una ICAST, en una ICASTOLA, además de la iglesia que tenía que estaba vinculada con lo cual ese concepto lo tenemos muy extendido en nuestra organización en nuestro país Hemos defenestrado la empresa y yo creo que tenemos que volver a ponerla en el centro del debate, en el centro del país, como una de las instituciones que va a generar esta capacidad de desarrollo. A mí me meto hace poco el, eh, Oriol Junqueras a participar en una jornada sobre. Eh, el nuevo estado catalán que surgiría como consecuencia de la nueva situación en Cataluña para hablar de economía me sorprendió que lo primero que dijo es este, ven aquí a hablar un señor que viene de Euskadi eh, y lo primero que, que comentaba dice y tengo que recordar una cosa, las empresas tienen que ganar dinero, lo dijo él, no lo digo yo que vengo en Corbatão, no lo dijo tienen que ganar dinero y mientras más dinero mejor yo creo que no es un concepto de ganar mientras más dinero mejor es hacer competitivo y hacer clara lo que decía antes, la redistribución de las rentas que decíamos. Ese es el... La quid de la cuestión está en generar un nuevo modelo de empresa donde realmente nuestro país puede, tiene los mimbres para poder hacerlo de una manera más fácil, como decía al principio, que otros países. Ahí debemos de tener el énfasis de lo que estamos haciendo. ¿Cómo somos capaces de generar comunidades de personas en las empresas que se comprometan con el desarrollo futuro de esa empresa, que se integren con el territorio, que realmente participen en esos procesos de democratización, siendo competitivas y al mismo tiempo produzcan un adecuado reparto de rentas? Eso es algo que a mí me parece consustancial al desarrollo y creo que hay muchos instrumentos para hacerlo. Entonces, generando con eso vendría otro elemento que me parece que es un cambio radical en nuestra política fiscal. Un cambio radical en nuestra política fiscal. Para antes hablábamos de redistribución de la riqueza, como uno de los elementos importantes. Yo creo que hay dos elementos en la política fiscal que tenemos que tener en cuenta. Por un lado, el generar una política fiscal incentivadora de comportamientos, y digo en la parte económica, yo estoy hablando de la parte económica, incentivadora de comportamientos, a mí el tipo no me parece el debate fundamental. Podemos poner el tipo más alto, más bajo, lo que sea, mientras yo creo que tenemos que poner el tipo lo más alto que se pueda poner para conseguir la sostenibilidad de un proyecto. Y aquellos que hagan negociete, les cobraremos el 100% del tipo, lo más alto posible. Pero aquellos que realmente hagan innovación, hagan internacionalización, hagan desarrollo de las personas, hagan modelos participativos, aquellos podrán reducir su participación en lo que están haciendo. O sea, necesitamos, de la misma manera que cuando se hace la, el IRPF se, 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 se provocan comportamientos, tenemos que provocar comportamientos en las empresas. Y es una política fiscal incentivadora del tipo de empresa que creemos que sea bueno para el desarrollo global de nuestro país. Y la segunda está evidentemente en la redistribución en esa biblioteca de redistribución, pero para poder redistribuir tenemos que ser capaces de generar riqueza. Y ese es un punto que a mí me parece que en este Estado, en el, por llamarle de alguna manera, en el Estado vasco que surgiría del derecho a decidir, deberíamos de poner el énfasis fundamental en eso. Yo no puedo decir que para mí el hecho fundamental es la educación. ¿Qué me gustaría que hiciéramos en este país? Cambiar el modelo de arriba abajo. Y es malo decirlo cuando estoy rodeado de académicos, pero yo creo que tenemos que cambiar el modelo educativo de arriba abajo. Cuando nosotros hacemos un peregrinaje a Finlandia para ver cómo lo hacen y estamos permanentemente desde todas las instituciones vascas, desde todos los colectivos educativos y tal yendo a ver, siempre cogemos una parcela de lo que han hecho en Finlandia. Yo no digo que copiemos el modelo finlandés, ¿eh? pero digo que es un modelo de referencia a nivel mundial. Lo que creo es que tenemos que replantearnos todo el modelo desde la educación general básica, desde la, desde la desde aulescola hasta el doctorado de lo que estamos haciendo y la FP incorporado en este proceso. Un país industrial no puede permitirse una FP que sea considerada por nosotros, ya no por otros, de segunda división, de segunda categoría. Un estudiante que va por, por FP es porque no ha podido ir a la universidad. No porque tiene vocación de trabajar como en los, en los elementos de FP y este país industrial necesita una FP potente, necesita una FP que esté vinculada con las necesidades de aportar valor al, aportar valor a las industrias en las que estamos trabajando, pero necesitamos niños diferentes, niños diferentes. Yo el mayor choque que me llevé al volver de, del exilio mexicano de mis aitas, cuando tuve que venir a estudiar la carrera aquí, fue el sistema educativo. Es un sistema arcaico, es un sistema donde se aprende, por, yo me, me, se aprende muchísimo de memoria, sin pensar, sí si tal. Yo creo que tenemos que enseñar a los alumnos pensamiento crítico. Tenemos que saber a, a apuntar desde críos, aprender a tener esa curiosidad para buscar cosas, aprender a investigar, aprender a trabajar con los demás, ser solidarios. Ser competitivo no quiere decir ganarle al de al lado. Yo recuerdo cuando empecé en la comercial de Deusto, eh, pues, echaban los, ponían las notas en el tablero y la gente en lugar de ver su nota veía cuántos estaban por debajo porque suponía que tenía más posibilidades de quedarse eso no es la cultura que debemos de tener en un país y esa cultura, ahora que doy clase en alguno de esos sitios pues sigue imperando bastante, y sigue imperando bastante. entonces yo creo que tenemos que cambiar el sistema educativo si queremos tener un país realmente sólido potente y desarrollado, tenemos que hacerlo y ese sistema tiene que balancear perfectamente el humanismo que es uno de los temas, pero también tiene que tener mayores vocaciones científico-tecnológicas. Euskadi se está quedando al margen de muchos de los elementos de avance en ciencia y tecnología que después tienen que ver con la capacidad de competir de un país. Y lo que estamos viendo cada vez más es que hay cada vez menos vocaciones científico-tecnológicas que nos impiden abordar realmente ese futuro. Por lo tanto, yo creo que tenemos que, si queremos una, eh, ejerciendo nuestro derecho a, a decidir, yo lo centraría en esos elementos. Educación por encima de todo, educación, y de eso es uno de los, de los, de los retos fundamentales. Poner la empresa en su lugar, una política fiscal que, que realmente haga todo este proceso. Yo no voy a hablar de la parte social, pero evidentemente nosotros, si algo tenemos, cuando decimos no estamos tan bien, es verdad que no estamos tan bien, pero según los propios estudios de la Universidad del País Vasco en relación por el caos por, por economías, en relación a los niveles de desigualdad social que se dan en Europa con la metodología europea de emisión de, estos, de esos elementos, Euskadi. Perdón, yo cuando hablo de Euskal Herria hablo de Euskadi, sigo hablando de Euskadi. Euskadi es el segundo país de Europa, detrás de Suecia. Yo creo que nos queda muchísimo camino por andar, pero tenemos que incidir en ese proceso. El proceso es: mientras menos desigualdad, más empleo, más educación, más empresa, más capacidad de desarrollo. Vamos a tener más capacidad de hacer un país donde ese papel de las personas sea realmente el papel que queremos que cada una de las personas tenga en su vida. Ricasco, Sabinazua, Joseba. <coughs> bueno, a niri gertatu zitzaidan, orain duela pare bat urte gutxu era, bera, Eusko Jaularitzako goikargo, gaur egungo Eusko goi goikargo batekin e, bat izan genuen, eta goikargo horrek aitortzen zuen, e, azkenengo amarkadatan e, eurek eginiko alegin hori izan zala bueno, zen eta gehiago orduan eta hobeto, ez? Eta e, berak autokritika moduko bat egiten zuen esan ez, jode, ikusten genituen katalanak, katalanak nolako osasun egiturak sortzen nahi ziren, zelako aspiegiturak e, terreno guztietan egiten nahi ziren, eta gu ezin ginen atzean geratu, esan zuen, ez? Eta momentuan, enion berari esan, baina pentsatu pertsa, nuen, bueno, honek ematen du, lehia hori nor dauka handiagoa, ez? Eta pentsatu nuen baita ere, ba, e, mm, proiektua bertzalea, edo nazio ere ikuntza, edo buru jabetza prozesua, e, oinarritu behar bada, ia garanpenkeriaren e, karrera honetan, e, nork egingo barra bezkeria undiagoa, e, bueno, ez etorkizunik, ez? Eta behar bada hori izan ziteken hogei mendeko plantabentu bat edo proiektu bat, e, argi dagoena da hogei bat menderako proiektua ezingo dala izan, ez? Naita ez gainera, ez? Orduan, ni saiatu lehen golpean esaten e, buru jabetzak behar duela, behar duela bai alabai bai iraunkortasuna. Importantea den guztiak, hogeita bat honetan, harremana izango duelako, modu aten, baten alabeste baten, hauzi importante honekin, ez? Bai ezberrein sozialak, por cierto, e, 2008ko datuak dira, ego euskal herrian, populazioaren euneko batak dauka barne produktu gordinaren ia erdia, bai? eta unditzen ari dira ezberdintzasun, baina iraunkortasunak harremana eh, izango du eta bat mendean esaten nuen moduan guzti guztiarekin, baita tentsio geopolitikak ulertzeko, geopolitikoak ulertzeko beharko dugu perspektiba hori, ongizate e, eh, publikak martxan jartzeko baita ere, eta zer ez, ba, prozesu ekonomikoak eh, martxan jartzeko, zin pentsatzeko ekonomia bera, ez da? Bu, ni hausartu nintzak ezatera, hogeita bat mende honetan, ez dagoela hauzi politiko garrantzitsua gorik hau baino, ez da? bere bertiente guztietan oso, oso kontzeptu lodi eta kontzeptu obus horietako badelako, ez da? Orduan, Aldiberean aldiberian eta burujabetzak iraunkortasuna behar duen moduan inkorporatu, beste gauza bada zelan txertatu, horri buruz luze jardun e, dezakegu, ez da? Iraunkortasuna galdiberean behar du e, jabetza, ez da? Bi tesi hauek, bien artean, bi kontzeptu hauen artean, ikustu badagoela simbiosi bat, badagoela sinergia bat, elkarrekikotasun bat, elkarrosatze bat, E, oso, oso importantea ez da. Lehen, e, egoeraren gaurko egunaren deskripsio oso, oso, labur bat egiten zaiatu naiz. E, andonik ezarritako bigarren puntu honetan ustut e, bultzatzen gaituela gehiago prospektiba egitera ez da. Da prospektiba egin behar izan ezkero iru e, tendentzia hauek kontuen hartuta, bai krisi energetikoa, bai aldaketa klimatikoa eta bai ekosistemen kolapso masibo eta azeleratu hau, usteot, ez deukagula zoritxarrez e, motiborik pentsatzeko ezerk oberutz egingo duenik, ez? Ez dionik, audio nazioarteko energiaren agentziak, hau dio nazio batuen erakundeak, audio dio zientifikoak aldaketa klimatikoari dagokionez ez? Uste dut ez daukagula motiborik, honek esan nahi du, ikuspegi realista bati heldu eh, behar izan ezkero, asumitu beharko dugula, barneratu beharko dugula, etorkizuneko eszenarioak izango direla oso oso ezberdinak gaur egun ditugun eh, eszenarioekin e, konparatuta, ez da. Eta behartuta gaudela, ezagun nuke den dena bir pentsatzera, ez da. E, eta kontu simplea da, ez da, formula daiteke modu negatibo baten. Eta da, krisi oraindik erraldoiagoa badugu zain, bai? Edo planteatu da daiteke askoz modu positiboagoa baten, esan ez. Bueno, kondenatuta gaude, energia eta material gutxiagorekin bizi behar izatera. Baina hau antolatu daiteke eta antolatu daiteke ondo ikuspegi bai transizio sozioekologiko inteligente bat e, e, antolatuz eta baita be modu ekitatibo baten eta justizia sozialeko irizpidei helduz, ezta? Etorkizunak iruditzen zait baduela zerikusia e kontzeptu batekin eta da kontraksioa Hau da guk pentsatu dugu azkenengorrikoakotako tendentziai repararatuta tendentzia globalizazioan aldeko tendentzia bazela holako tendentzia erdi natural e, moduko bat, ez da. Eta uste dut kontraksioa dala etorkizunak aginduta digula, diguna hain, hain zuzen ere konvergentzia krisi askotariko multipleen konvergentzia horreatik eta nagusiki eh, krisi energetikoa batik. Ez? Horrek ez du esan nahi deskomposizioa, horrek ez du esan nahi eta ez kolapso egoerak, intensuagoak, ala eza in, intensuak biziko ditugunik. Horrek esan nahi duena da, eh, horekak aldatuko zaizkibula, itxura guztien arabera, ez? Horrekak konsumua eta eh, artean, industria eta nekazaritzan artean, teknologia eta tradizioaren artean, eta globalizazioa eta birtokiko gitze mugimenduen artean baita ere. Ezta. Badago figura bat, frantziaz politikari bada, e, Yves e, Cochette. hau izan zen Jospenen gobernuan e, ingurumen ministroa, eta gerora europarlamentaria baita ere, uste dut e, jarritzen duela europarlamentaria bezala. Ezta. Berak ziurtzat jotzen du gizarte industrialak e, kolapsatu egingo duela e, mende honetan, ezta? hortan ez dauka eta energian eh, aditua da bera. Hortan ez dauka inungo zalantzarik eh, gizon honek, ez? E, bere eh, iritzian saiestezina, saihestesina litzake gizarte industrialaren kolapsua eta proposatzen duena da trantsizio egitea eh, gaurko estatuetatik estatu simple lokaletaruntz, bai? Nik uste dut hemen Euskaldun badagoela debate hildoat izu erri interesantea dana. Eta da, etorkizunean gauzak nola datozen ikusita administrazio publikoak eta baita ere ereikin juridiko politikoek ze forma, ze eskala eta ze kolore e, hartuko duten, ez? Gutxinez iruditzen zait debate interesgarri badela. Muineko debatea da, mainstreameko debatea da, ez, biztakoa da baina nik uste dut azkenengo bo urteotan den, denok ikasi dugula debaterik importanteenak direla hain justu ere ertzetan e, gertatzen diren eta ez e, muinean, ez da. Orduan, uste dut, debate honek esaten digula posible litzakela e, estatuen, gaur egun ezagutzen ditugun estatuen konplexutasun e, galtze prozesu bat ikustea. Hain zuzen ere, konplexutasun E, horri eusteko modurik ez dalako egongo, e, estatu nazioak eraiki direlako baita ere, e, energia modu masibo, merke, e, baten eskuratzeko posibiliade historiko horri esker agortzen hasia dena, ez? Prozesu historiko hori ustut hasia e, dagoela. E, edo, gerta estatuen konplexutasun galtzea, gerta daiteke estatuen dezentralizazio prozesuak erabakimena ekarriz lurraldera, Hau da, politika publikoetan ekoizpen eta kontsumo zirkuito laburragoetara laburra edo zerbitzu publikoetan ekoizpen eta kontsumo zirkuito laburragoetara joz, edo direkta entegerta ditekena da, inkluso desestabilizazio o desestatalizazio parkatu e, prozesuak, ez? Edo zein delarik e, etorkizuna, komplexutasunaren galtzea, dezentralizazio prozesuak, edo desestatalizazio prozesuak, Uztot, eh, ezkeru biztati galdu behar, edo kasutan, eh, litxiken adala lugalde unidade txikiagoak, txikiagoek eskuratzea euren bizitza bai ekonomikoa zein bestelako antolatzeko autonomia gehiago, ez da? Hau da, hau da e, ha, e ikusten nik nola e, iraunkortasunaren agendak oso bate egiten duen burujabetzaren e, eh, agendarekin, ez? Eh? Da, zi, importante izango den, e, eh, orokorrean, herri guztientzat, bueno, auto autosufizientzia autosuficientzia, auto tasak hobetzea, bai, elukadera produkzioan, bai, energia produkzioan, esan den moduan, ez da? Orduan, e, eh, uste dut, formula datu eh, leikela modu honetan, ez? E, eh, mm, gaiak, ez ditu abertzaleak eh, fabrikatuko, bai, e, eh, nazio eraikuntzaren prozesuan. Baina, iruditzen zait, bai fabrika dezakeela, E, autoeterministak autodeterministak nahi badozue edo independentistak, e? Sentipen erik, e, ez? Sentipen abertzalerik izan gabe ere, ezta? Eta iruditzen zait hemen lehen esaten nuen, ez? Hauzi politikorik garrantzitsuena da, zeur asko geta bat mendeari begira, eta buru jabetzak behar du ireun kortasuna zertarako, besteak beste legitimazio iturri oso potente izan daitekelako, eta gehiengoak, e, gehiengo sozial eta politikoak biltzeko akuilu bat izango delako baita ere. Zergatik, ba, askunde ekonomiko mugagabearen eta segurtasunaren aldeko e, aliantza hori, hori mendean gertatu den aliantza hori, hain zuzen ere hautsita dagoelako, ez da? eta gainera enplegu sortzailea izan daiteke lago baita ere transizio sozioekologikoa, ez? Eta orduan iruditzen zaitu oso proiektu interesgarria izan daitekeela, ez bakarrik abertzaleak e, eh, erakartzeko baita ere erakartzeko orokorrean orokorrian herritarrak, ez? Orduan lehengo e, eh, ekuazio horri daukionez, burujabetzak behar du iraunkortasuna galdera izango litzake. Iraunkortasunak lagunduko lioke burujabetza prozesu bati eta irainkuntza nazionalari? Bueno, Erantzuna oso komplejoa da, ez dukago denporarik, mai? baina asko sinpletuz esango nuke baietz. Eta e, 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 ekarrita beste, e, beste plantabentu honetara, e, Euskal Estatu Gintzak lagunduko lioke transizio sozioekologiekoari beste horren boste. Erantzuna izugarri komplejoa da, eta ez dukago denporarik, baina nik oso simple ekarrita esango nuke baietz. Mercedes? Bueno, yo siento no tener ni una sola respuesta, tengo muchas preguntas que quiero compartir con el público eh, en ese, en esa prospección o en eso cómo podemos ver estamos hablando de crisis, hay que definir técnicamente que es una crisis y que salir de la crisis. Porque claro, nos dicen que estamos en crisis porque no sube el PIB. En el momento que suba el PIB ya no estamos en crisis, aunque esté todo desestructurado, ningún derecho y el PIB sube cuando se infle cualquier burbuja, por ejemplo, con las subidas de la bolsa. O sea, parte de esa subida del PIB se debe a que están subiendo los indicadores ¿no? de la bolsa. Y no hablamos de otras crisis cuando desde final del siglo XX estábamos hablando de la crisis energética, de la crisis medioambiental, de la crisis de materias primas de la crisis de relaciones de género se o sea, del patriarcado de la crisis de valores que es crisis de ideas crisis ideológica estamos hablando de crisis de todos los pilares que lleva un sistema civilizatorio estamos hablando de crisis de el modelo civilizatorio que habíamos desarrollado sobre todo con fuerza después de la segunda revolución industrial entonces todo eso está en crisis o sea todo eso se ha ocultado y se habla poco precisamente porque nos hemos centrado en la economía. Entonces, está confluyendo mucho para hacer eh, previsiones sobre ese modelo. Eh, yo me hago una pregunta, viendo todas estas crisis que, que son bombas de relojería. Eh, ¿No existen leyes naturales? Pero pues existen unas leyes naturales que somos parte de esta tierra, somos seres naturales y estamos además sujetos a ella aunque no las veamos. Todo el crecimiento tiene unas leyes naturales. ¿Os imagináis a cualquiera de vosotras creciendo indefinidamente? O sea, pues nos hace ilusión ver que un niño crece, pero llega un momento que si ya vamos creciendo mucho así, así, somos mórbidos, o sea, estamos rompiendo todas las leyes. ¿Cómo pensamos que la, que la economía que está utilizando todos estos recursos limitados en un planeta limitado puede crecer indefinidamente y tenemos que hacer del objetivo de cualquier política a medio largo plazo el, la generación de riqueza? que luego si no se reparte, pero incluso aunque se repartiera, ¿íbamos a ser más ricos por acumular más y más riqueza? O sea, si conscientes de eh, eso, eh, entonces, bueno, pues yo visualizo, intuyo, un eh, futuro de decrecimiento, pero me gusta decirlo en euskera porque en euskera sería posaskundea me gusta pensar en ese modelo de posaskundea de felicidad, porque decrecimiento es desmontar esas piezas del PIB que le hacen subir pero que igual no están generando más riqueza colectiva y hay muchos o sea eh, decrecimiento bien entendido o sea como ese régimen de adelgazamiento equilibrado que nos vuelva a resituar sanos y saludables en la economía y desde ahí me sigo haciendo preguntas me pregunto que hemos centrado todo en el tema del empleo y en la desgracia de no tener empleo y hay gente que se está suicidando por no tener empleo el suicidio es la primera causa de muerte en Euskal Herria eh, desde hace tres años. Y claro, cuando alguien dice, no, el vecino se ha, situ eh, se ha suicidado porque no estaba empleado. Entonces yo me puse a, re a reflexionar sobre eso y emplear es usar, ¿no? Nos estamos suicidando colectivamente porque no nos usan. No sé, hace mucho tiempo leía un señor más que decía que eso es, ¿no? Nos usa el capital, nos da, crea un plusvalor y nos paga una parte, pero somos usados en ese mercado. Somos conscientes de eso. Y lo que es más grave todavía, te pones a hablar con la gente y te dicen: no, no, es que mi depresión es que soy fontanero y no me emplean, yo digo, usan de fontanero. Soy fontanero, soy. Soy. ¿Qué es lo que soy? Hemos, nos hemos olvidado de lo que es el ser. No es eso que nos ha identificado el mercado con una profesión y que cuando encima no paga por ello hemos dejado de ser. Creo que cualquier cambio, cualquier eh, estrategia de cambio, no es solamente por otros modelos educativos que nos está demandando la economía globalizada, la nueva sociedad, de hacernos eh, más competitivos o con más habilidades ¿no? para subsistir en ese mercado. Es buscar otra vez el ser pleno. O sea, tenemos que ir hacia el empoderamiento total del ser. Y el ser pleno es ser social. ¿Eh? Y eso también lo estamos olvidando porque hay que que esa competitividad, ¿eh? ahí han señalado algo, pero al final eh, eh, todo está hacia ese ser individual, no social. Entonces, desde ahí es donde podríamos tener márgenes de acción, de pensar que es todo el modelo en que está la crisis, que los mismos sujetos y las mismas ideas que nos han llevado a esta crisis no nos van a sacar de ella, o sea, que necesitamos reinventarnos en lo social con un empoderamiento de seres plenos, creo que hay modelos con todas las deficiencias, porque cualquier modelo que planteamos ahora es bisagra entre lo que vemos que se está desmoronando y un futuro incierto que todavía no le ponemos nombre, ¿no? Y en esa bisagra eh, vamos a cometer errores y habrá muchas cosas que perfeccionar. Pero en esa bisagra o sea, creo que están surgiendo muchos modelos sociales, de, de, de economía social, pero no me gusta utilizar la palabra porque hay ya algo denominado como economía social clásico ¿eh? y no es eso, es por ejemplo la cooperativa integral catalana es eh, eh, la acuñación de esos elementos nuevos que están ya acuñándose en economía, por ejemplo el prosumidor no, o sea, no somos consumidores no somos productores, somos esa dualidad unida de prosumidor, no me puedes querer solamente de consumidora cuando me estás negando la posibilidad de participar en la creación del producto del producto social, entonces que credo eh, creo che por ahí eh, puede venir eh, una nueva oportunidad. Eh, no creo que el modelo económico se sostenga. Eh, estamos aquí una serie de personas que superamos una edad. Me gustaría que en estas mesas hubiera gente joven para que viésemos realmente cuáles son sus inquietudes, cuáles son sus necesidades, eh, de, no, de verdad, porque eh, están, como estamos diciendo, en, en, otra, en otra onda. Eh, está pasando, además, Además de todas las evoluciones, revoluciones, creo que en esa escalada de la humanidad, y esos temas no se hablan en socioeconomía, pero creo que estamos saltando a un nivel de conciencia superior, y esto, claro, lo está haciendo la generación que viene detrás, la generación que está empezando a dar ese salto evolutivo. Entonces, todos estos modelos de autoexplotación, de hacer del empleo. El centro de todos, o a todas unas agendas donde no podemos quedar con nadie, no desarrollar, eh, nos está empobreciendo a unos niveles, creo que el objetivo ya no es eh, crear riqueza indefinidamente, porque no se puede, mi riqueza es tu pobreza. No lo olvidemos, que la economía mundo, yo siempre pongo el ejemplo de un árbol lleno de manzanas y porque lleguen los más listos con escalera de mano y muy bien preparados, altos, que se han alimentado bien, se lleven todas las manzanas, pues sí, muy listos, el resto se muere de hambre. La economía mundo es de suma cero, lo que uno se lleva de más, otro se lleva de menos. Y eso, eso es así. Entonces no podemos estar pensando en aumentar nuestra riqueza indefinidamente. ¿eh? Y ya digo, ni aunque hubiera una buena distribución, o sea, tenemos que plantear nuevos modelos económicos o sea, eh, basados en la sociedad para la sociedad y para el empoderamiento del ser. Antes decía que una política social, si no está pensando realmente en, en, en el tejido eh, humano del territorio, porque estamos quitando esa palabra, el tejido social no sé qué, no, el humano del territorio no tiene sentido. Cualquier proyección de Euskal Herria necesita poner al ser humano una vez más en el centro y, y vuelvo a decir o sea proyectar hacer prospecciones eh, sin perder esa idea y sin perder eh, qué están sintiendo estas nuevas generaciones cómo están sintiendo que les estamos mintiendo entre la protección que les hemos dado el discurso que les hemos dado y el futuro que les estamos proyectando Eh, estamos creando una gran esquizofrenia y ma, pues utilizando todos estos elementos además de economía. Bueno, esto es todo. Bueno, eskerrik asko une kan juriadori eta jarraian Eneritz Zabaleta. Bai, beraz. Eh zuk eman duzun ariketari erantzuteko, e, prospektiba ariketa horri erantzuteko, e, nahiko nuke pixka bat e, ba, ez, e, nire errealitatean edo Ipar Euskal Herriko errealitatean, e, erabakiari buruz edo norbere izateari buruz eta nor izateari buruzko bi zehaztapen edo bi matizazio eman nahiko nituzke. E, erabakiari buruz, hitz egiten dugunean eta etorkizuna irudikatzeko aski argi ukan behar dugun zerbait da Ipar Euskal Herrian Ipar Euskal Herri mailako erabaki oso eta absolutorik ez dela egongo. Ez dela egongo ez, ez gaur, ez bihar eta ez etzi ba ifko xe, presidente hautatzen badut esalbu. Baina, bueno, euniko iru egin zuten ekologista joan zen aldian. Azergatik diotori, e, erabakia funtsatzen ditu ezten instrumentu juridikoak bi dira. E, bata da erreferenduma, erabaki zuzena, eta bestea legea. Legea da erabakitzeko instrumentu juridikoa, lege bidez erabakitzen ditugu gauzak. Erreferendumari buruz, ba, frantses estatu ereduak, jakingo duzue, ba, frantses estatu eredua, estatu unitarioa deitzen den eredua dela, oso zentralista, eta e, botere lege egilearen, legislatiboaren, e, zati ezintasuna daukala, e, ba, printzipio goren entzat. Erreferendum mailan, e, maila lokaleko, amito lokaleko deitzen dituzten, erreferendumak egiteko e, baldintzak, eta, oso dira, e, aukerak badaude, baina ba, instrumentu hori erabiltzeko ba, hainbat muga badira e, kompetentzian ingurukoak bate, batik bat. Legeari buruz ere, legeari buruz, ba, legearen zati ezintasun horrek e, ba, botere lokalen eta zentroanen arteko harremanak e, anali, e, bueno, aztertzeko ba, mugak ematen ditu eskumenak transferitzea hitz egiten dugunean frantziar ereduan e, ba zehatz batera mugatzen gara eskumen bat transferitzen dugunean bi gauza transferitzen al ditugu erabaki es, eskumenaren baitan erabakitzeko zer egin nahi dugun gai honetan edo e, eskumen hori kudeatzeko gaia frantses ereduaren e, estatu ereduan kudeak kudeaketa transferitzen da, eta ez erabakia. Legeak erabakitzen duelako, eta hori Parisen hartzen baitira legeak, eta legeak izen behar dutelako berdinak denentzat eta leku guztietan. Bueno, pesimismo pixkeat horrekin bukatuta, e, bigarren matizazio bat, e, nor izateari buruz. Nor izateari buruz, e, orain, urrengo 6 azpi hilabeteetan, gauza oso garrantzitsuak jokatuko dira Frantzia mailan eta gure ibarralde mailan. E, Frantses estatua ari delako goitik bera, bere antolaketa lokala e, eraldatzen. Eta eraldaketa horrek e, ba, hainbat ondorio ekarriko ditu e, ba, Frantzia mailan eta noski gure gure izaera mailan eta gu nor izateko mailan, ba, Manolek esaten zuen, ez? Periferiaren periferia eta dagian ba, oraindik eta periferikoagoak. E, testu inguru hori ikusiz, nik uste dut Ipar Euskal Herrian ez da bai da e, gehiago kokatzen dela nor izatearen premian hori dela lehentasunetan lehentasun eta e, erabakitzeko premia ba, agian pixka bat bigarren maila batean dagoela. E, Nor izatearen premia oso garrantzitsua da, ba, erraten nuelako, frantziaren antolaketa lokal guzia eraldatuko delako, eta periferiaren periferia izateak, ba, ez digulako grazia handirik egiten, eta e, ba, testu inguru horretan, erreferente instituzional baten premia handia dagoelako. Nor izatearen premia handiago, handia dagoelako. Elena ipatu didan, ditudan, ditudan muga hoietan, ba, nor izateak hainbat e, margina edo bintzat jokaleku irekitzen alditu, ba, gure lurraldeak erronka berezi hain itzituelako. Etorkizunerako erronkak ba, mila dira, mila dira. E, galdera batzuk pausatzen alditut. E, ze politika edo ze lurralde politika orokor nahi dugu ipar euskal herriaren zat. Ez baldin bagara nor, ez badugu erreferenterik, nork bakiku du hori guk erabakiko dugu, edo guk gure kudeak eta aletik eragiten alko dugu hor, edo kanpotik eragingo dute. Kostaldearen dinamismoa nola egituratu, nola planifikatu nahi dugu. Agian e, ez duzue jakingo baina, e, baiunatik endaiaradoan, kostaldea deitzen dugun hori oso dinamikoa da, erakarmen al handi bat dauka, e, oso erakargarria da hori. Frantzia mailan eta Iparralde mailan, turistikoki oso erakargarria da, baina baita ere e, bizi mailan, bizi kalitate mailan eta ekonomikoki. E, migrazio handiak daude, jende asko dator Ipar Euskal Herriko kostaldera bizitzera, ba, bizi kalitatearen bila, Eta askotan pentsatzen da, ba, erretretadunak edo jubilatuak heldu direla, e, gehienik, baina, e, bueno, min kontrolpean hitz egiten dut, baina fenomen hori ez da inegia, eta geroz eta gehiago ikusten dugu, e, berrogei urte inguruko familiak ari dira instalatzen, ba, pixkat Pariseko biziaz aspertuta, ba, nahi dutelako beste bizikalitate bat. Oan, erakarmen ahal handi bat dago, eta erakarmen ahal hori, nola planifikatuko dugu, nola egituratuko dugu, eh, nola eh, moldatuko dugu gure eskaintza ekonomikoa, gure lan eskaintza, eh, gure garapen zantzuak horri erantzuteko. Ez baldin bagara nor, ba, ez dugu tresnarik. Eta tresna horiek, ba, edo bordaletik, edo parixetik, edo pauetik emanen dira. Zer elkartasun, barnekaldea eta kostaldearen artean? Oso mundu anitzak eta desberdinak dira lehena ipatzen nuen kostaldearen dinamismoa eta e, barnekaldearen e, laborantzaren garrantzia, e, beste ba, askoz maila e, ruralago bat, e, nola, nola kudeatu garraio aldetik, etxe bizitz aldetik, e, elkartasun aldetik, lurralde ikuspegi bat, ez, bari, ez baldin bagara nor, ba, hainbat du da, hainbat zailtasun. Ze osagarritasun nahi dugu, iparrego, miarritzeko eta Bilboko aireportuaren portuaren artean. Baionako portua, Pasaiakoa, Bilbokoa, ez baldin bagara hor, nola kudeatuko dugu osagarritasun hori. Lehena ipatzen zinuena, industria politika bat, osagarria, bien artean. Erronkak mila dira. Eta erronka hoiek lehen nuena, ba, neurri handi batean e, indartu dute eta oinarritu dute ba, iparraldeko e, errebindikazio instituzionala. Bukatzeko, balorazio e, pertsonal txiki bat planteatu nahi nuke, eta iruditzen zait, norri izate hori e, aski importantea zaigula, e, ba, erreferente instituzional bat izateak, azken finean, norri izateak gu bagarela bagarenaren sentsazioa indartuko duelako. E, hori, kortxikan ikusi nuen mailandi batean, e, lurralde mail mailan Ipar Euskal Herria lurralde instituzional pertinente bihurtzen bada, horrek Ipar Euskal Herria badelaren sentsazioa elikatuko du. Hautetxiak ohituko direlako iparralde mailan pentsatzen, iparraldea lurralde koherente bezala hartzen, aktore ekonomikoek, aktore sozialek lan egingo dutelako ez gehiago Pirineo atzantikoa buruan izanik, baizik eta iparraldea e, buruan izanik, eta jendeak ere bai, batez ere eh autes sistema bat baldin badago, ba bozkatuko dutelako iparraldeko instituzioko ordezkarientzat eta orduan ba horrek nortasun bat elikatuko duelako. Nor izateak are eta norrago egiten gaitu. Eta iruditzen zait hori kortxikan oso importantea izantzela, e, kortxikartasun sentimentu hori asko indartu dela kortxikak e, lurralde elkargo berezi bat duenetik, eta hainbat e, ba, erabaki garrantzitsu hartu direlako, adibidez kortxikar e, erresidente estatutuaren ingurunko e, ez da bai da, kortxikeraren ofizialtasun e, bozka, bueno, simbolikoa baina bozka bat, esan edut, Erreferente bat izateak, ba, nire ustez nor izateak importantzia garrantzia handia izango du etorkizunean bai gure erronka irantzuteko eta bai bagarela ba gehiago sin etzet ezagun minesker Kerrik asko zurien eritz amaitzeko Imanol 10 minutu mesedez. <hieres> Le, bat gehiago harra dut. Horengoan gutxiago. Bueno, bigarren ariketa honetan, eskatzen zaiguna, da nola bat ere geroa imaginatzea e, eredu ekonomiko sozial baten inguruan eta erabakitzeko eskubidea aintzat hartuta. Beraz, hiru osagai, lurraldetasuna, nire kasuan lurraldetasuna, gizartea ekonomia eta erabakitzeko eskubidea. Z zergatik galdetu zaigunean aipatu dut lurraldetasuna badu, bo, lurraldetasunak baduela kausa bat izatearekin lotutakoa bagarela, Esan dut gainera, premia edo beharra dagoela ekonomia eta gizartea alorreko hainbat hauziri erantzuteko lurraldetasunean, oportunitateak ere badaudela, eta gainera, esan dut, erabakitzeko eskubidea lorraletasunean baliatu nezakegula, behintzat hainbat gaitan inork eragozten ez digulako. Gauza betaz eta urteen poderioz eta eremu akademikoetan, A, amorratzen hauen gauza bat izan da, amorratu izan hauena, izan da, hainbat adituk, ba, norberaren ez, arrenkurak e, da, e, olako kondestentzia batez azaltzen dionean mundua errealidade maila anitzeko errealidade badela, gazteleraz errealidade multinibel deitzen duten hori, eta nonbait ba, Euskal Herrian sinisten dugunok ez dugu hori ulertzen. Eta in zuzen ere, ba, harik eta honek aukera ematen ditu hain zuzen ere hori esateko, badaela mundua multinibel deitzen den gauza bat, eta badela maila bat, Euskal Herria izena duena, funtzionala dena ekonomian eta gizartea. hori e, esan da beraz, nik kezka batzuk aipatuko ditut. Eta berriro ere irakurtzari lotuko natzaio, baina lehen erdia orain Kezka bat, ez dugu lurralde eredua kontuan hartzen. Beraz, erabaki beharrikoak erabaki beharrekoak manipulatu egiten ditugu erabaki beharrekoak ez tira ez dira izan oi lurralde ereduaren araberakoak eredu sozioekonomikoaz mintzatzen gara gure oraingo lankidetza agendaz kezkatu gabe hau da posible alda eredu bat adostea herri honetan aurretik bizikidetzarik ez padugu lurraldeen artean sektore eta eragileen artean nola erabiliko dugu Elkarrekin, nola erabakiko dugu elkarrekin bizitzea? Elkarrekin sufritzen eta elkarrekin lan egiten ez padugu. Hirugarren kezka. Lurralde bakoitzeko agenda desberdinen arteko konbergentzia eta divergentzia azterketa egin gabe dugu. Eta konbergentzian jarri beharko genuke indar guztia. Eta agenda diodanean beti agenda ekonomiko soziala sari naiz dela e, organizazioetatik, dela instituzioetatik. Lau garrenkezka, agenda nazionala eta lokala ez dira berdinak. Ez ditzagun baten helburuak besterako erabili. Lurralde bakoitzak bere agenda du, baina agenda nazionala ez da lurralde baten edo bestearen agenda. Bosgarren kezka eta azkena, gehiegi gustatzen zaigu kanpoko ereduetara begiratu eta gure burua parekatzea. Geu non gauden aztertu gabe. Ez du balio herberekin asimilazioarik eta mekanikoak egitea. Gurean lurraldetasun hautziak neurrira egindako praxia eskatzen du gizartea eta ekonomia egitasmoetan. Eta hor topatuko ditugu zalantzari gabe emaitzarik honenak. Beraz, galderari erantzunez, nola imaginatzen dugu. Ba, imaginatzen dut, etorkizuneko euskal herri hori erabakitzen lurraldetasunari dagokionez, lurralde koesiorako pensamendu eta ekintza hildo finko batekin. Pensamendu eta ekintza hildo finko batekin. Esate baterako, lurralde eredua haintzat hartzen duen azterketa gogoeta eta ekintza planak erabakitzen imaginatzen dut maila orotako instituzioen arteko hitzarmen eta asoziazio hildo iraunkor eta positiboak gauzatzeko konsensu sendoekin. Euro baiona donostia udalbiltza, unibesitaten arteko lankidetza, mai sektorialak, elkarte gremialak. Imaginatzen dut sektore bereko eragileen arteko lankidetza egitasmo berriak sortzen. Dela metalgintzan, dela ikerketa arloan, dela beste dozen ere mutan. Imaginatzen dut, profesionaltasunen mugikortasunari gaur egun jartzen zaizkion mugak ezabatzeko erabakiak hartzen. Hau da, profesional batek ez Euskal Herritik kanpo joan beharrik izan, bere gustoko proiektuan aritzeko. Eta beraz lurralde batetik bestera joateko aukera izan dezan, ba, zigor fiskalak edo akademikoak nozitu gabe imaginatzen dut lurraldeen arteko mugikortasun funtzionalaren arazoak ezabatzeko agenda bat duena. Eta baionatik bilbora joatea ez bihurtzea alako odisea bat eta are gutxiago baionatik tuterara joan behar badugu. Imaginatzen dut lurralde koesioa sustatzen duten metodologiak eta organismo teknikoak izanik. Imaginatzen dut konvergentzia posible ez den gaietan, lurralde bakoitzaren gaietan, divergentzia onartzen. Hori esan da, beraz, horrela imaginatzen dut, baina proposamen zehaz batzukin amaitu nahiko nuke. Eta adibidez imaginatzen dut, eta proposatuko nuke, jarduera, jarduera ekonomikoa, eh, enpresena, akademikoa, instituzioena, herritarrena, eh, lurralde osoan zabaltzen, modu orekatu eta distributibo batean, proposatzen dut organizazio bakoitzak Euskal Herri mailako lankidetza eta bizikidetza agendak zehaztea, nork berea. Proposatzen dut Baiona Donostia Euroiriak egitasmo sozioekonomiko propioa izatea eta mugako eskualde guztien arteko lankidetzarako proiektuak garatzea. Proposatzen dut lurralde arteko merkataritza ganbara sortzea, enpresen arteko harreman komertzial endogenoak errazteko eta indartzeko. Proposatzen dut, klusterrek, esate baterako, izen eta eragina handia duten klusterrek, beste lurraldeetako, kasu, Nafarroa garaiko eta Ipar Euskal Herriko bazkidei, ateak zabaltzeko aldaketa estatutarioak egiten. Imaginatzen dut eta proposatzen dut, Euskal ikasle horori, non biziten kontuan izan gabe, Euskal lurraldean ikasteko laguntza ekonomikoak berdintasunez onartzea. Proposatzen dut, euroeskualdea Europak babestuko lukenez, harremanetarako euskal esparru europar moduan gauzatzea. Proposatzen dut, azkenik, finantza sistemak lurralde sensibilitatea izatea, eta entitate horiek lurralde bateko zeinbesteko proiektuak, bai entzutetsuak direnak, eta bai ekonomia lokalean behar berrezkoa direnak babesten. Eta beraz, ondorio moduan, esaten dugun guztiak bere adierazpidea beharko luke, besteak beste, bake egitasmo batean, Irlandan izan duen bezalaxe. Eta beraz, beste azken ondorio bat, honek eskatzen du ekimen konbergente gehiago. Eta eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko bostei nire aldetik esan, e, bostei eskertzen dira dela gaur arte eman dizkidaten errestasunak, eta bostei eskertzen dizkiet e, gaurko interbentzioetan e, denborak errespetatu izana. Bostoi guztatuko litzei ege hitz egiten jarraitzea, baina antolatzaiek e, ematen diguten denboran, e, adostu dugu, ba, bueno, bertaratu zaretenok dituzuen oharrak, e, galderak, e, egin eta norbait ilusatu beharra zaio, lusatzen. Bai, aurreneko gauza niretzako ustez garbi daola erabakitzeko eskubidea erabaki politikoak zer produzitu nola eta zenbat ere beharrezkoa da kaula. Baino erabat bat gelditu naiz eta herri honetan ez planteatzea akuerdo falta, akuerdo sozialak, elkarrizketa sozialak bai enpresa sindikatu eta gizart beste ekimen mailetan ni ustez behar beharrezkoa dela eta gaina ni ustez eh, gaur egun eta galdera garbia planteatuko nuke nola ikusten dezuten gaur egun daun frentismo sindikala eta esklusio sindikala maila batzutan ze ostopok eiten ditun erabakitzeko eskubideari maila hortan eta azkenik esan arazo ekologikoak baizik ez, Euskal Herria dijola o Euskadi gutxinez, e, Espainio zoan minbizi ep epidemia latzena aigela sufritzen. Eta hoi ere, dala produzio modelo batetik datorrena. Batez ez, eskerrik esko. Bueno, eskerrik asko, Jesus. E, eh, Maikideek eh, libreki nahi dunak ja. erantzun die iola. Cojo la primera parte de tu pregunta con una consideración. Yo creo que viene una parte importante de lo que yo decía, del papel de la empresa en la sociedad y de lo que ha sido... Eh, yo no he dicho una cosa de lo que me imaginaría que sería el futuro de Euskadi, yo diría un Euskadi normal. Y cuando digo Euskadi estoy hablando del Saspiak Bat, ¿eh? no estoy hablando de la comunidad autónoma vasca. Eh, cuando, cuando, yo, yo veo un Euskadi claramente... Claramente donde necesitaríamos en ese futuro que yo, que yo que me gustaría ver, me gustaría donde estuvieran normalizadas algunas de las elementos que forman parte de una sociedad en, en cualquier momento. Que el diálogo esté presente en todas las facetas de la vida, que la participación esté presente en todas las facetas de la vida, que no haya exclusiones de nadie en ese proceso. Y la historia, los elementos de confrontación que hemos vivido en este país eh, son difíciles de superar de una atacada son difíciles de, de superar de una atacada yo creo que eh, en, en este momento se produce una conflictividad en las empresas que no se corresponde con la conflictividad que hay en otra en una economía occidental digo que no existe ¿eh? no no estoy defendiendo que, que quién tiene razón ¿eh? creo que la conflictividad se produce por una situación de Falta de diálogo social por unas posiciones enconadas de una parte, que son los determinado tipo de empresarios, y también por otra parte por determinados comportamientos sindicales en un, en un planteamiento de ese estilo. Eh, creo que no es bueno excluir a nadie, pero creo también es justo decirlo. Creo que todos los, debemos de jugar con las mismas artes cuando estamos hablando de nuestro país, jugamos en el Estado o jugamos en la Unión Europea. Y entonces, si participamos en una mesa de diálogo social, a nivel de estado y estamos participando en determinadas mesas a nivel de estado. Si participamos en determinados proyectos de diálogo social a nivel Europa, tenemos que intentar también participar en algunas mesas de diálogo social aquí. Yo no creo en la exclusión. Creo que esto está condenado al fracaso. O sea, creo que todas las mesas que en este momento tenemos abiertas en el país, eh, orientadas al diálogo social, en este momento en el país, creo que están orientadas al fracaso, porque no hay voluntad real de las partes de llegar a un acuerdo, de trabajar conjuntamente y de desarrollarlo. Por eso, cuando yo estaba hablando de cómo veo la empresa de este país, yo hablaba de una empresa participada. Y no quiero excluir a los sindicatos para nada de lo que estamos diciendo. ¿eh? Que nadie piense que cuando uno dice empresa participada, estamos pensando en cómo sustituimos el diálogo social, la, la necesaria representatividad que tienen los trabajadores y los empresarios en las mesas de negociación por este planteamiento. Pero sí que necesitamos generar en las empresas un sentimiento o una voluntad de proyecto compartido, proyecto a llevar a futuro. Lo que decía, que esté basado en esos repartos de renta. Yo por eso me centro más en esto, porque soy, creo mucho más en eso. Soy muy escéptico sobre el modelo, sobre la relación en este momento de nuestra capacidad para desarrollar ese proceso. ¿no? Esa es mi opinión. Bai, nik ere zerbait esan nahi nuen. <coughs> bueno, a ber, e, sindikal gintzari buruz eta... Bueno, a ber, nik uste dut hemen... E, e bueno, alde batetik, e, gaitasun produktiboa gurea altuagoa da. Ez, Espainian duten gaitasun produktiboa baino altuagoa da. E, Zentzu uste dut, getatuak diotela, eguneko hogeta amabost e, altuago edo amabost puntu e, amagustez, e, hogeita amagos puntu gorago gaudela, dela ezta. Eta lan kostuak ere altuagoak dira. Lan kostuak zemat altuagoak dira, e, hogei puntu altuagoak, ez? nahi dut, gaitasun produktiboa handiagoa dukagu, baina nik neurri horretan e, bertan irakurtzen duen informe bat horri buruz, nahiko e, sindikal gintzak, momentu honetan, edo, sindikal gintza, edo Euskal Herriko gehiengo sindikalak daukan e, estrategiak estrategia gogor hori, neurri handi batean datuetan iruditzen zi justifikatu da dagoela. Neurri handi batean iruditzen zi datuetan justifikatua da dagoela, ez da? Eta lehen esaten duen datu datu baita ere, ez? Dino, tezberintzasun sozialak e, egundokoak dire Euskal Herrian bertan baita ere, ez da? Eta, eta izan dira ezberdin jasunak azten, egon dira e, askunde ekonomiko garaian, eta ezberdin jasunak asko gehiago hasi dira oraindik askenengo zei urteotan. Ez? 2000 eta mairuko datuak nikolan pasada baten esan dut, baina oso, oso datu gogorrak dira. Eh? Tenio, populazioaren ego euskal herriko datuak dira, hegoaldeko lau probintzien ganeko datuak dira, eta bueno, izu, eh, populazioaren euneko batak, batak dauka barne produktu gordinaren e, ia erdia, ez? Horri buruz hitz egiten ari gara. Batzutan e, badaukagulako gure herriari buruzko, bueno, pues alako irudi bat, gero e, realitatean e, datuekin konfrontatuz gero, pues sostengatzen ez dana, ez? Edo kasutan eta hau esan da gero, uste du sindikalgintzak berak ere baduela e, mm, zer hauz ez? Orokorrean ari naiz, ez? Sindikalgintzak eta esango nuke baita ere eskerreko politikek orokorrean, ez? Zerratik dinotau, pues, e, e, neure interbentzio gehienetan saiatu naiz gauza bat esaten. Eta da, dilema, gaur egun, eta hogeta bakarren mende honi begira, ez da horren beste e, askundea nork gidatuko politika neoliberalek, austeridadean oinarri juta, edo politika e, keinesiarrek, ba... Bueno, ba, politika sozialdemokratetan e, oinarri juta ez. Asuntua da nola sortu ongizatea eta aregeiago nola sortu guparotasuna prosperidadea askunderik gabe bai? Hori da hogeita badagarren mendeari eh, dagokion proiektu historikoa, ez? Ez da guelako beste aukerarik, bueno, bai, beste aukera ekofasismoa deitu izan zaio nada, ez da? Tim Jackson eka ondo formulatu zuen, gobernu Britaniaren zat, eh, idatzi zuen txosten famatu horretan, ez? Lehenengo galdera ikur batekin eta gero publikatu zuen eh, galdera e, eh, ikur barik, ez? Prosperity without growth, esaten zuen berak, ez? Nik usta hau da beharrekoa. Ez horren beste nork eta ze politika tipok gidatuko askundea. Baina iruditzen zait, badak itxau oso politikok izuzena ez tala, baina iruditzen zait, ongizat estatuaren inguruan ere behar dugula hausnarketa txoa tegitea. Eta dien jota e, mm, bueno, esate baterako momentu honetan, Podemosek atera du Espainian bere e, pro, e, proiektu ekonomikoa datosen urteetarako tauta beste, ez da? Funtxean, holako... E, bueno, ba, ortodoxia, esango nuke, sozialdemokratari ba, lotu zaiola nabarmen. Eta funtsean proiektua da, ekonomia eta ekoizpena estimulatzea, funtsean da kreditua izatzea, eh, handitzea, kontsumoa sustatzea, eskerra hasten denean kontsumoa sustatu behar dela esanez, nik uste dut klaseren bat edo beste galdu egin dudala. Bai? Hori da pentsatzen dudala, justo duela Amaru urte bakarrik geundelako oso bestelako parametroetan. Ez? Eta ongizate estatua berreskuratzeko politika edo berreskuratzeko e, impulso hori iruditzen zait, izugarri noblea dela, eh? enabil hori e, kuestionatzen. Baina, klaro, okzientaloi badagokigu ongizate estatuari buruzko refleksioak tegitea gutxienez hiru norabidetan. Ez? Bata da, eh, Ongizate estatua ez da bakarrik izan langileen eh, askapen eh, edo langile mugimenduaren borroka epikoari esker lortu dan zerbait. Hori baino askoz konplejoagoa da. Eta batez be, ongizate estatua eraiki dugu oksidentalok, planeta honetako egualdetik iparraldera eginiko egundoko material eta energia transferentzia baten bidez bai? Britania hondia hogei mendean bere health service hori e, eraikitzen ari zenean, basikamente aldiberian egiten ari izena da golko pertsikoa e, antolatu. Bai? Printzipatu batzuei emanez, petrolioa ekoizteko e, zera eta ta, tabartabar. Ta, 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 ta. ikuspegi honetatik, ongizatez e, oztatu, bai izan da, e, esango nuke justizia nazionalean oinarritutako proiektu bat, baina injustizia globalean eh, oinarritutako proiektu bat aldi berean, ez? Eta langilea bai izan da hemen babestu beharreko kate begiri kaulena, baina ikuspegi global batetik privilegio santzitako jauntxo bat izan da. Bai? Eta hori behar dugu perspektiua global hori, hemen aurrerako proiektua zein izan daiteken e, eh, e, eh, zehazteko duan. Ez? Bi, ongizate estatua justo ereiki da ongizate estatuak suposatu izan du, hau da, mendeko bigarren erdialdia, e, bigarren erdi hori, hobeto esan da izan da, e, ikuspegi ekologikotik aldi historikorik ondagarriena. Gizadearen historia guztian. Bai? Eta hiru ongizate estatua oinarritu da, askunde ekonomiko mugagabearen ideian. Eta e, nekaneko sondo, e, esan duen moduan ikustu dira, askunde garaibat e, bizi dugula. honekin esan nahi duguna, esan nahi dudana da, etorkizuneko proiektua ez dela bakarrik birbanak eta redistribuzioaren aldeko e, proiektu bat, ez? Uste dut, redistribuzioaren eta birbanaketaren aldeko proiektua hori txirikordatu beharra dukagula bai alabai, e, ekonomiaren deskarbonizazioarekin alde batetik eta gizartearen transizio sozioekologikoarekin e, bestetik, ez ta, Hau da, guzti-guztiok, baginake, kooperatibistak, hau da, produkzio bideak erabat sozializaturik baleude eta bareastasunaren banaketa mundu honetan izugarri justua balitz, kasu horretan ere beharko genituzke gutxienez bat terri planeta gure kontsume bat ikuspena e, sustatu alizateko, ez? Dausteot askotan bai e, politikak inesiarretati jona nai e, dutenak zein, politika neoliberedateek jotzen dutenak oso lauso dituztela oraindik e, muga planetaren muga biofisiko horiek. ez? Orduan Askotan Podemosek momentu honetan ze, ze operazio egin du. Podemosek Navarro eta Torresekin, Ekonomialari Keynesiarrekin, basicamente operazio bat egin du eta da. Guk onartzen dugu, eh, nire niri mai honetan dagokidan alderdiari buruzari naiz, eh. Ikuspegi sozio-ekologikotikari naiz, ez? Eh. Da esaten du. Guk onartzen dugu Espainiako ekonomia munduko ekonomia insostenibleenetako bat dala. Por cierto, guk euskaldunak gure ekonomiari buruz gauza bera esan dezakegu arrazoi gehiagoz, bai? Right? E, input eta output logika metaboliko honetan e, oraindik e, gure indikadoreak txarragoak direlako Espainiako ekonomiarenak baino, ezta? Industrialagoak garelako ta hauta beste, ezta? Orduan basikamente esaten du onartzen du Baina esaten du, baina horrek eztu esan nahi askundaren proiektuari uku egin behar zaionik ez da gutxi hau eri. Ez maz, guztiz kontrakoa. Zerratik esaten du hau? Esaten duelako, arazoa ez da askundea, eta hau dino hau oso oso debat importante iruditzen zeik dalako e, hogeta bat begira, ez? Berak dino, arazoa ez da askundea, o, arazoa ez da azkondea, arazoa da hau, bai? Beraz, ba omen dago bestelako askunden bat zeina posible izango litzakeen iraunkortasunean oinarritutako proiektu historiko batekin. Baina hau guztiz kontrafaktikoa da. Hau ez sekula egin. Hau da, azkunde ekonomikoak beti ekarri izan du ekonomiaren eskala fizikoa honditzea horrek esan nahi du, baliabide gehiago konsumitzea eta ondakin gehiago sortzea. Justo hemendik aurrera ezin dena egin. Bai? Eta esango da, klaro, ozera, azkundea egin daiteke eh, ospitaleak sortuz eta eskolak eraikiz edo, edo armak fabrikatuz. Eh, Printzipioz eta aksioma teoriko modura horrek balio dezake, baina kontua da E, kontrafaktikoa dela. Nik ez dut ezagutzen askunde ekonomikorik oinarritu dana e, eskolak e, eraikitze hortan. Ez esplikatzen abilen, bai? Gehien bat, gertatu dena izan da, askunde ekonomikoa daukagu eta eskolak eraiki ditugu. Eta ez, eskolak eraikiz askunde ekonomikoa e, lortu dugu, bai? iruditzen zait, Hau, keinesianismoari edo neo-keinesianismoari buruzko debate hau, debate politiko eta ekonomiko hau, guzti zentrala dela, hogeita bat mende honetan. Eta iruditzen zain, egun daitezkela atera bide faltxu batzuk, ez? Eta, eta horregatik ekartzen dut gai hau, ezta? Besterik da, iruditzen zain niri neuri bintzat, autu keinesiar hori, eltzen baldin mazaio, beste nunbaitetik. Bai? Eta beste nunbait hori zer da, ez erabiltzea politika publikoak, eh, askunde ekonomiko mugagabearen aldeko proiektu hori sustatzeko, bai, baizik eta erabiltzea, guk behar dugun trantzizio haundi honetarako, eta barriro dinot, bi bata da ekonomiaren deskarbonizazioa, eta bestea da gizarte osoaren trantzizio sozioekologikoa sozio bere adar guztietan. Ez? Ze, egia da proiektu hain importante honetarako, eta hemen asko jokatzen ari gara, oso estrategikoa da, politika publikoak guztiz ezinbestekoak izango dira. Are gehiago, adar publikoa eta publikotasuna indartzea izango da klabe garrantzitsuenetako bat Demos Bueno, denbora gainditu gabiltza. Eh, Antolatzaileek bestelako esan ezean, jarraitu dugu. Besta marra minutu? Bueno, ba... Antxon eta... Bi, bi haue lotuta, eh, bai. Bueno, egin duzu aurkezpena, bostei zorionde egiten diet, ez dute kiditzen kontra esanak, maien dauden kontra esanak, baina nolabaiteko, ataratzeko ateratzeko nolako sintesi antzerako bat, nenetako garbi ikusi deken ikusten dute, puskate esposaketak entzun ondoren, e, referentzia autoeterminazioa eskubidea da, e referentzia, nahi du ez nahi ditu esan soberania eta lurraldetasuna, metodoa da, kare, en, esto, mm, erabakitzeko eskubidea, nahi du esan kizartearen autorak, autoeraketa, eta, eta kizartearen protagonismoa, eta gero edukina, eta hori buruz aipatu duzue, eta ataratzen ditu nik utxigura bera, izen behar da autoeskundetik at, izan behar da merkatutik at, izan behar da sektore publikotik at, eta izan behar da ekonomiaren ekonomiatetik at. Ni geituko nioke gainera ezagutza, pentsamendu librea, pentsamendu propioa, hor txertatuz. Eta orduan, hemen daukagu, esate baterako zerbait, hemen dik aurrera sortzeko or, zerbait oso berri, zibilizatorio dena, oso, oso, oso eta hor niz, nire, uste izan behar zuen gaur tikatara behar dugun erronka, zekate hor tikatara behar dugu iraun bizitzeko, iraun bizitzeko zerbait baliogarria guretako, eta atara behar dugu baita ere solidaritaterako zerbait baliogarria den guretako. Laura atzea atzea atzea, hori da. Bai, Arratsaldeon, eh Zabaleta Jaunarentzat e, galdera bat. Bueno, e, Frantziako estatuaren nortasun jakobinoa ezagututa, zuk esan duzun moduan, argi dago Ipar Euskal Herriak ez duela eta inoiz izango ez duela erabakitzeko almenik, ez? Hori horrela izanik, zuri ustez, zer egin beharko litzateke lapurdi, baxenafarroak eta zuberoak, e, nolabaiteko harreman eta lotura politikoak, ekonomikoak eta kulturalak indartzeko egu Euskal Herriarekin. Zebide daude eta ze estrategia jarraitu beharko genuke. Gertuzko. Bueno, eh, zatz, Eh, bueno, galdera horri eh, erantzuteko, ni uste dut pixkat lehen, lehen baldintza dela, lehen, le, ba, nire itzaldian edo errandu dana, ez? Eh, lehenik no, nor, nor izan behar dugu, ez? Harreman bat izate, izan baino lehen, ba, eta lotura izan baino lehen, ba, nor izatea ezinbestekoa da, eta nik uste dut hori dena, e, lotuta doala ba, erreferente instituzional bat lortzearekin. E, egia da, e, ba, maila instituzionalean hitz eginez, mugaz gainiko harremanak deitzen diren e, alor horretan, Ba, badirela iniziatiba batzuk, baina e, Franzia restatua antolatzeko moduan e, erreferente referente instituzionala e, politika horietan e, eskualdea da eskualdea e, eta kasu hontan ba, gure kasuan Akitania euskal eskualdea e, poatie, e, eta Limosera edatuko den eskualdea e, Bordeletik noski e, nia dago Alain Juse da Bordeleko eskualdeko Akitaniako eskualdeko lehendakaria eta berak aspalditik ikusia du ba Eusko Autonomia Erkidegoan ez ba, badagoela e, lur indartsu bat, e, ekonomikoki aktibo bat, e, dinamikoa, eta ba, berak e, kompetentzia hori ba, oso e, nola erran, e, zurtzi handiz edo gordetzen du. Eta e, norri ba, pixkat harreman hori edo lehen muga instituzioan hori e, ba, saiesteko ahala eman guluke. Gero, e, maila lokalagoa batean, ba, imanolek aipatzen zuen euro ez? E, guri da gukigu ere bai, eta nik uste dut hor bereziki e, pentsatzen dut, ba, e, arteko e, arremanetan, ba, badagukigu baionako, e, baionadonosti e, euro iriaren barnean, Gula e, gula kigula behintzat geruza hori existitzen da, eta geruza hori erabiltzea ba, elikatzeko maila instituzional utxean, e, geruza hori egia esan ezagutzen du dano nahiko utxa, ustua egon da, ez? Odol ustua edo ez da gauzan dirik egin. E, badaguki esatea, eh, niri intu esatzen zaite hemen e, gauzak plantaiatzeko e, kooperazioak eramateko, e, ba, donostia eta baiunaren fakultatearen ba, artean harremanak e, saretzeko topoa baiunara eramateko, ez? Ba, geruza hori erabiltzea. E, Badagukio baiunari ere, baiunak hauzapezari ere hori erabiltzea. E, gero, nik uste dut ere bai, e, beharaten zinuena, e, loturak, harremanak, zebidetik... E, a lotzen edo sustraitzen aldiren ba harri instituzionaletik arago ere e, nik uste dut e, ba ipar Euskal Herriaren historia ikusten badugu eta gure arrakastaren parte bat bada ere e, bide informalak sustatzea e, ekitea ez e, egin e, badakigu instituzionalki muga handiak daudela maila e, instituzional hutsean bazaltasunak izango ditugu ba, saiatu gaite zen gure neurri apalean eragiten, e, ba, pentsatzen dut adibidez, ba, ez ez da beste munduko zerbait izango, baina herrien artekoan nahitasunak, e, seguran egiten den iparra egoa, e, antzuola antzu hola eta artean hori tamar urtez sortu diren senidetasunak, ba, e, Beti gora begira egoteak ba, badakigu zemuga dituen, saia e, gaitezen eragiten e, ditugun e, informalki, e, bezakit, laborantza ganbara eta eneren artean zergatik ez ez, e, plataforma sortu, Eh, unibertsitate artean ere bai ba agian maila instituzionalean ba gauza oso komplikatuak dira sistema desberdinak dira behar dira 2000 itun 2000 itzarmen ba agian sorditzagun eh, talde informalagoak eh, lan taldeak ezagut bueno hori izan daiteke pista bat gero ba noski instituzionalki eragiteko eh, erreferente instituzional bat izatea bait ezpadakoa izango da ba izateko. bueno yo por cerrar lo que tengo un minuto, por cerrar lo que decía el profesor mendizábal eh, es que creo que esas son las claves y antes por eso de la premura del tiempo cuando yo me planteaba el problema que tenemos o la angustia por no ser empleadas o usadas, no tomábamos conciencia de eh, quién, quién, quién genera la riqueza. Y nos lo están venga a decir, estamos en la era del conocimiento, o sea, es nuestro capital humano, a veces utilizando capital técnico que también ha desarrollado el capital humano. Entonces, lo que tiene que venir detrás es ese empoderamiento en creer en nosotras mismas de que tenemos todo para generar riqueza, aunque esa riqueza no sea empleada, usada por los empleadores. O sea, que tenemos que emplazarla en la colectividad, o sea, y todos, eh, en ese nuevo modelo de economía social. Eh, eh, bueno hacer esa eh, producción-consumición de toda esa riqueza social pero esto solo se puede hacer desde modelos que vuelvan a tomar la escala humana y estamos muy lejos o sea estamos hablando de altas velocidades de grandes infraestructuras de empresas multinacionales potentes siempre hablamos no hay que ser más competitivo hay que alcanzar estas dimensiones globales eso está muy lejos de la escala humana entonces cualquier cosa tiene que volver a coger al ser humano en su centro o sea ver quién define todos esos macromostros que, que al final pues pues son insostenibles por todo lo que estamos haciendo. Y una cosa importante que tampoco se ha dicho posiblemente por la falta del tiempo es que hay que redefinir qué y para quién producimos, o sea, cuáles son las necesidades reales, no las que nos creen. Y algo que está fuera. De la economía y que es clave es eh, poner sobre la mesa todas las necesidades psíquico-afectivas de la colectividad, porque precisamente si nos manipulan desde la economía, desde el consumismo, es eh, porque somos cada vez más pobres, incluso los que más dinero acumulan en eh, psíquico-afectividad. En Euskal Herria se tiene mucho tacto, pero muy poco contacto. Eh, igual también además de plantearnos modelos podemos plantearnos eh, la intervención, el sentir el corazón del otro. En Euskal Herria hay frases muy bellas cuando dicen biocha, o sea, es el ruido de, del corazón, pero que lo tiene que sentir el otro, uno mismo no lo siente. O sea, es un ruido que solamente, o sea, se se toma presencia de él cuando hay dos. O sea, hay muchas cosas que nos está, ens nos está enseñando nuestra identidad. O sea, desde la Usolán, desde la Burujabecha, que es distinta soberanía, tenemos muchos claves en nuestro acervo colectivo que van a ser grandes focos hacia donde ir, pero eso, son de un acervo identitario de un pueblo que lleva miles de años sobre la tierra y no de esta locura de las grandes multinacionales, los grandes tiburones, que su propia lógica es como un cáncer. O sea, para seguir eh, vivos tienen que estar destrozando todo, el, todo lo que hay eh, alrededor, ¿no? el medio ambiente, generaciones enteras. Entonces, no podemos seguir proyectando modelos anteriores a la crisis. O sea, eh, la territorialidad es clave, eh, eh, la soberanía es más clave todavía, todo es clave, pero ¿para qué la queremos? ¿Qué queremos sustentar en ese territorio? ¿Qué modelos? Eh, ¿Cómo la vamos a utilizar? Eh, creo que eso nos corresponde a todos y hemos perdido ya mucho tiempo. Creo que todo el tiempo que podíamos haber perdido está perdido. No podemos dejar ya nada más en manos de otros, sino que se impone ya eh, esa toma de conciencia colectiva. Pero pienso que el cambio tiene que empezar ya desde nosotras y nosotros. Muchas veces pensaba en instituciones, pensaba en otras cosas. Eh, creo que no, que ahora es una labor individual y desde ahí exteriorizar, hacer red. pero el cambio está en nosotras, porque alguien nos venga y nos ponga un nombre muy bonito a un nuevo modelo, el nuevo modelo no se da si no lo estamos desarrollando cada una de nosotras. Beste oharrik edo galderaik daun, edo bestela bukatutzat emango dugu maingurua. Bueno, ba, eskerrik asko guztioi.